Laixiar irratia. Etorri gure kabina, Laixiar irratia, batu zaitez gugaz batera, danon batera. Laixiartzen Aupa entzuliok, arratzaldeon, barikue da eta gaurkuen betiko moduen, bagatoz, gure Laixia erratiko Laixiartze magazinegaz. Oin gue, bigarren demoraldiko ja, eta bigarren programi edeku, eta gube azte usue pasan dugu itxauten, barikuen oselduko, estudiziora etorteko, eta bai entzulieri, kontenidu entretenigarri bat emoteko, eta gupe ondo pastako, segaitik ez. Eta gaurkuen hemen talde txikitxo bat, baina majo bat batu gara, hori da. Da hemen deku, abotzan zuzue, auparrekal, arratzaldeon. Hiru ez bita erdi, gaur ekarri da nahotzaz, komplikau. Baina, bai, gaur kriston txapi botetako asmoaz nator. Oso ondo, rekal. Preste egon, belarrizek ondo garbitu. Eitin zauzen guztize alde batera itziz, hori, bat horra. Segorko une potentizio. Hori da, bat horla Laixiartze magazine. Hemen hauni, esatari moduen Aimar, rekalbe badeku, tekniko lanetan hemen hasier oin lanpetute dabil, baina Bai, hemen hor txiko, badabil gestionetan, hemen badeku pilar bat ukitekotan Laixia erratizen, gure tekniku da hasier, da hor dabil ekinen. Da beste barik, gure Laixiartzen bigarren demoraldiko eta bigarren demoraldi honegaz azteko, hasiko gara eguel komentetan, rekale azteko pasadizo eta barri batzuk, ez? Azteko nik bat ekarri eta punta dute, antza elorrizon, mendraka usuen, auzolan inibili die, uste dut elorrizoko udala eta bai mendrakako biztanliek, bizidan jentie. Eta, antza, baso autoktonoko zona bat sortu guran dabiz, ez? Hori da, bertako arbolak eta ez, hainbeste pinu da hainbeste eukaliptu dekun Euskal Herri honetan, arnazgune txikitxo bat, ez? Okingo mendrakako hau zuen, así que, txalokatzeko... Eta zein da mendrakako hau zuen, Lorrizon? Mendrakako hau zuen da, hor da oso politia da, seguru, da, Laixia erratitik besarkada bat, ez? Bertan birri iribizari. Hori da. Horri inostien, eukalipto bitxi hau eta baso autoktono gehiago. Hori lehenengo barri moduen. Beste bat botakot aurrera junaz. Noin barri badeku. Ez, ez dinot. Bale, hemen teniko altzau data. Bai, claro. Nik beste bateko prestaute, ze oin, anbotor pastan nibili gara, eslan, ez? Anbotor. Bai, tokiko barrizek. Da, irakurri dugu, bantza oin Ukrainiako refusiatuek, altza 55 refusiatu egon dizela Euskal Herrien eta Abainoko taberna sarrara joan dizela Baskaiten, ez dakit orain dut edo. Benetan, gente, txarto pastan dau, gerra epokan eta aurrepe refusiatu edie, ongi etorri Simon Bilakie, baina gupe Laixia erratitik linea editoriala edo eskaitz izan aztu, beste hainbat refusiatu badekuz, olako harrera hau ondo da, Ukrainiako gentientzako, gupe babesten dugu, benetan txalotzeko da, baina beste hainbat persona badauz, hainbat konfliktotan, refusiatuek urte askuen zier, eta ariri be olako arreti eskaintzeko, gupe horren alde gauz, ez? Da hori gure linea editorial txikitsue. Hori da. Que queda bien, ez? Bai. Oso ondo guztizatu gainera. Hori da. Gero aipatzeko bai, ez dakit joan, aste honetan eukin du martxoak 8 ospatugu, ez? Bai, emakume langilaren nazio harteko eguna, ez? Uste langile hitzak kendu da bila, eta gaur egun bakarri dela emakume nazio harteko eguna. Eta ohikoa den moduen, egun bereko manifestazioen eta mobilizazioaz aparte, ikusi izan dugu, Durangaldeko herri desberdinetan, hilien zierbe bai, hainbat ekimen dauzela, gehien bat kulturalak, emakume sortzaile edo artisten lanak bultzatzeko edo defendatzeko asmoakin. Adibidez, interesgarri iruditu jata gaur... Hori, oin botaku ez, gitarau, ondino martxoa sortziko ekimenagaz, ondino badauz gauza. Biazen trastetan azten bazaie udalerri bakotxen, bakotxarako geri, baina, urbien deko guzen egitarau, gaur martxoak 11, Abadinoko Errota Kulturretxian zazpiterrizetan, hau da, oindala ordu erdi hasi da, beraz, ezin izango zaila heldu, baina... Inguruan paso izi, bai. Aipatzeko da, a la manera de los griegos, antzerkila egongo dana. Emakumeen eskubideen jasarpenan ikustarazten duen antzerki feminista. Honetaz aparte, urrengo 17 izango da, eguena barikue.
Martxoak 17. Vale. Abainoko Zapatu ez dela. errota kulturretxe Bariku igual. Ariku ez? Ez, eguna uste dala, ostegune. Bueno, horrengo guenien abainon bertan bebai, errota kulturretxien zazpiretan, eukingo dugu, bakarrizketa monolegue, Estibaliz Kurielen eskutik hogeita amabost utz izenakin. Vale. Joango nazoin berrizera. Oin herririk herri mongo, ganera korresponsala, bereziko korresponsala. Bereziko korresponsala. Bueno, sí. Conectamos con Berriz. Bixer, berrizen, zazpiretan eukingo berezko kulturretxien, Winona and Grace, euskarazko antzerkia. Alex Gerediagan zuzenda ditzapien, eta Aino Artetxe eta Graciela Doniz aktore bezala. 8 euroko sarrera, eta bueno. Eta urrengo guenien bebai, berri zen, eukingugu kulturretxeen baita ere beste antzerki bat, Atzerrian lurra garratz izenekue, eta zapatuen Niña Coyote eta Chico Tornado bebai, kontzertu emongo dabe berrizko kulturretxeen. Eta bukatzeko nola ez, Ixorretan. Ixorretan, zer deko? Jo, Ixorretan degunea kartel oso pixelau ez dut ondo ulertzen zehatzen da, hemen. Bai, igual empastillau inabi, igual kartela, Zaburu bat psikodeliko, ez? Asteburu honetarako ez dabe zer programauta, baina martxoak 15 emakume txirrundalin taldeen aurkezpena izango da arratsaldeko 5:00 ez dut ulertzen hemen nun. Baina, bueno. Lekue parkatu, baina ezin izan dut descifrau. Askondon puede ser? Bai, izindik bai. Askondon izango da, seguramente. Izango da. 5:00 hori. Emakume txirrundalin taldeen aurkezpena egongo da martxoak 15 aste artea ez, Ixorretan. Eta hori. Bai, Ixorretan beha aipatzeko, badau talde bat, oin neska gaztina edo, Euskari izenekue, ez? Bai, aurrep egon ziren, aurrek uste antolatzen egon zila, Ixortako martxaro sortziko mobilizazioe. Hor da bestopera. Hori Ixorretan, Euskal Herri mailan da bai mundu mailan, hainbat manifestazio eta egon diez, asko ikusten dugu telebizioen ez, emakumezko zoriontzeko egun moduen dala, baina guztiz kontrako eda, ez? Hori borrokatzeko egun bat da, nahiz eta egunero bida, baina egun seinalau bat da. Eta hori, emakumezko esitiarren jasaten da ben zapalkuntza hori, horregaz amaitzeko, ez? Gaur hemen sakila hartien gauz, ez? Kampo de nabor esaten da moduen, baina gupe... Ekerpena eitzeko be, badeko gu, ez? Hori, nahiz da kampo de nabor bat egon gaur, gu bezaiatzen gara, ez? Parekietasun hori, eta emakumezkoen ahotza be gure irrati honetan egotie, así que gaur falta mota den saituegu, Maitane Irati, Olatz, eta abar luziek, ez? Parte hartu gure ben oro. Hori da, borrarte ez, martxoak 8ko asuntue. Aipatzeko bai oin apirilan bizen, Durangaldea Uztabarritzen zirkuitu egongo dala, asko galtuko zure, zer da zirkuitu hau ez? Da Durangaldeko bertso eskolen egitasmuek, Durangaldeko bertso gintza auspotzeko eta bertso saletasuna auspotzeko birritzen, zara poto inoz. Ez, bertso saletasuna apur bat injertzeko, ez? Bertsolaritzan inguruen, hori, apirilan bizen, Durangaldea Uztabarritzen zirkuitue. Informazio gizutarako, harakatu dizue edo zein lekuten. Gero aipatzeko... Hola, kontu bertsolari, konfianza. Hori. Asier, errigora inguruen be uste dut barriren bat badeko gule, ez? Errigora kampaini elasteraztekotan dau edo... Errigora kampaini elasteraztekotan dau. Eta hori, laster eskatzeko kengo zuez, esparraguek, orburuek... Espangarruek. Potxak, piperrak... Potxak? Bai. Potxas abarrikaz. Bai. Zer gehiago dekogu, oin buruz da, pasta, rosa, legumbre... Rosa, holako epe Euskal Herrikuek, eh? Bai, Euskal Herrikuek, Nafarrak. Hori da. Nafarroa hegoaldeko usta. Hori da. Errigoran inguruen, urrengo astietan okingo zuen informazio gehiago, horri txiko, elkarrezketa txikitxo bat izengo gu, etorkizunien. Oso proiektu interesgarri badalako, así que laixia irratizia urrengo astietan entzun eskero, Nik uste etorreko diela. Hori da, okingo informazio gehiago, irrati honetan. Gainera dela gure Laixingerreko patrocinadora. Bai, egize da. Claro. Egize da. Así que ekarri biuz, bai ala bai. Elduko di, Bai. Kusiko materiala. Amaitzen juteko azken aurreko barritxe, Durangaldekue, oin egunotan Benita Uribarrena, borrokalari antifrankistari omenaldi baten bilako, uste Durangon,
Beti, bueno, besarkada bat bere zinidi guztizeri, eta, bueno, animetako, bere omenaldi honetara, da, aupa benita. Da, gure laixi hartzen bigarren denboraldiko eta bigarren programa honen sarrera, amaitzeko, beste barri bat deku, ezta? Oine... Zozerokingo, ez? Txan. Bai, kartela eta dan atara da bi, Hori. Bai, kartela. Eta, bueno, bai, Kartela badeko gu. datorren aste buruen. Badeko gu, hau ez. Etxan, arazo teknikak oin rekaldabila harakatzen. Bueno, eta zaitik ez dutxegu deitzen Ibakueri hobeto. Venga, barrizia zuzenien okingu, zuzenien, ez, entzulentzako. Riguroso directo. Bai, obien hori izango da. Zaitik ez badakigu oso ondo. Eituko Ibakuek. Bai. Iba, ez dugu azaldu zen inguruen dan barrizia, baina, bueno. Iba, Ontxe. Ibakuek. Bai, Aupa, ekaitz? Gabon, bai. Gabon. Zeran zabiz? A ber, ramen gabiz, datorren aste buruen izorretan zer dauela eta, a ber, jakiteko, a ber, zer egongo etedan eta zeri buruz izango etana. Ba, 2021ko bosgarren garagardo edizinua izan biako sana, eskobitan konture atxatu inbia izen da, eta martxuen egoera honien egi gauzela eta aukera eman dozku egiteko. Eta orduen, ez du ondo entzuten. Azokaren bosgarren edizina egongo entzuten da. Bai, zeren azoki, justu azokan aurrekue, zeren azoki ongo da? Garagardo azoki egongo da. Garagardo azoki, oin hemen izorretan, ez da? Hori da. Eta, bueno, azoka honetan ez dakit, Iba berbi entzun dugu, ez dakit ze produktutaz gozatzeko aukeri okingo dugun. Iba, izortako birra azokan, aurten, 5 garagardo bile egongo gara, murgiarrak saltuz etorriko da, Samudiotik Drunken Bros etorriko da, eta Elgetatik Obir etorriko da. Eta bertakuo garai breuin egongo gara. Garaiko... Bai. Garaiko garagardue representaute. Dana gainera autotonuek, ez? Garagardue be kilometro zero, ez? Herriko garagardue. Hori da. Artizau garagardue eta oingo edizinuen komentau beharko genduna da, aurten arratsaldeko 5 hasiko garela, urtero egiten dugun umiendako talo tailerra eta taluenak zineban, hainbat ferila dauzen datorren zapatureko, bera ezietan, goizeko ordutegile ezin beste modu batera atondu, eta azkenien arratsaldeko 5 hasiko gara. Hori da, pena handizena, egoerieko lan hau ekarri dozku eta aldaketa hau sortu da. Bueno, baina naiz... Bai, parkatu. Taluena ez da egongo, bizioko izorretan zagarrotegiz ezabaltzen ari diren gazten proiektuaren aurkezpen bat edo pintxalada bat egongo da, eurek barbako bat ekarko da humadore bataz. Bai, edatetik aparte kristolako bokaiuek egongo dire eta oso ilusionaute gauz. Gutxienez, buelta bat emozio asuntu eri, taluek eta tirasku, baina... Berriro mosten hasi da. Bai. Baina hori, aipatuzun moduen, hori, ez da bakarrik garagarduen inguruen izango, hemen oin gabize kartela ikusten, egun honetakue, da hori, bai izango da garagardo daztaketie, baina gero ikusten dugunez garagardo tertulia bat begongo da, igel txapelketie, gero hainbat kontzertu, sosketa bat, eta bar, ez? Así que, bueno, espuela eta guzti, ez? Bai, hori da, espueli hasi jendat, ez dakik unos amaitzen da, baina hori zeten da interesgarri ez da. Bai, prinsipioz barra uniku ingu, 8 grifoa deukingo duguz, garagardo gile desberdinenak, guk beti proposatzen dugu kosmitzaileari eta guztiari lehenengo ordu eta bizitzen dela garagardobilekin txarletako eta berbeiteko momentu egokize. Garagardo beti azaldu dut.
garagardo artifizialen munduan, zuk edozein garagardo eta astatu zeinke kaina hori ordaindu barik. Hau da, nik salduko dutxut, zuk gustokoen edo gustatuko jatzun zerbait. Eta probatu behar badozuz, laugarren garagardo, lau pitillo garagardo, topa bartien hor txikainero horietatik zein dan gustoko ondozuna, probetan emongo jatzu. Hori peligroso iziten da, huele gente asko pro da, gero huele erosi ez, huele behortik biliko gara bueltaka, así que espogu erosten negero bronki bota, Bueno, zin egiten dut, topauko zuela gustoko garagardo eta erango dozuela, seguro. Ederto. Gube bai bertatik ibiliko gara, seguro. Bai, seguno. Garagardo saliek ez da nantzako eguele eguna proposa, ez? Baritati probetako eta paladar muletako bai, ez? Ni akorten gaztetan, txosnetako San Miguela edate ma bueno, ezinela esan erakargarrize garagarduera urbiltzeko, ez? Baina, bueno, olako gun bat izin leke bai, garagardo sale, naiz bestintzako bai, ez? Bai, gaurten honek bizioko lagunek zahardo desbarroinek eta zahardo bitxizek berez egiten dabez, frutadunek eta ekarriko bai egongo da horre probetako aukerie, refreskuek behiten dabez, refresku naturalak, eta espero gauza desberdinak, aukera desberdinak egongo dira gauza probetako. Orduen hori, egun kompletue, Euskal Herriko garagardue, eskuzeiniku eta kilometro zerue dastatzeko aukeriokin gu, sagardue bai, hainbat ekintza kultural egongo die, así que bueno, gure entzulientzako, anima usaitezi, arratzaldeko bostetan hasiko die ekintzak, eta bueno, beste barik, eskerrik asko, eskertzen dutzugu benetan. Eskerrik asko zeuei, eta etorri ondo pasetan, bale? Hori, entzulio ja, apunta dizue datie, da hori pasau zaitezi handik, hartzaldeko bostatik aurrera, eta gozatu. Beste barik, eskerrik asko, hori izten zaitugu. Eskerrik asko. Eta musika purtxo bategaz, laster gatoz. Arte.
Bueno, Garagardoaz berroetan egonga, abesti honen aurretik eta Garagardoaz pentsetan, ze etorriko da Garagardo nostien. Bizit hartie, obviamente. Osasune inguruko gure aimarre datorkigune ataltzue. Nolako azaitu dugun bizitza, guztio konto naita celebre gabiltza. Ezin dugu aurkitu neurriaren giltza, bizilua gartu du gure nagusitza. Bizitzaitez bizi, alikan ondoen, inorrez bai dakigu bihar zer dagoen. Arratsalde on rekal, aipatuzu moduen bagatoz bizaitez bizi tartiegaz, osasune txorrada barik, betiko moduen. Daudu esatuzu moduen, Garagardoetaz berbaiten, base guztiñako askotan, ez? Terraza baten jarri, Garagardo bateran, da, batera, zigarru, ez? Zigarru agora, ez? Keie botaten, ez? Da gaur, bueno, horren inguruen gatoz apur bat berbaiten. Baina gaur gatoz apur bat flamenko, Gaur gatoz apur bat txatxorro, gatoz apur bat kalorro, Gaur, gaur gatoz apur bat... Estoy txatxorro, bai, konduende, Así que, primo, ponte una musiquita guapa. Primo, aurrengo ipini biot? Ponte una musiquita guapa, primo. Ba, riña, abisa, tío. Hau. Esto no es, primo. Vale. Esto no es, primo. Ponte una musiquilla guapa, ¿o qué? Ah, vale. ¿Musiquilla guapa? Pues aquí tienes musiquilla guapa. Y dale con bam, para que las niñas se muevan solas. Y dale con bam, para que las niñas se muevan solas. Y dale con bam, para que las niñas se muevan solas. Ole, ole. Gaurkuen esan moduen bizaitez bizi tartiegaz gatoz, osasune txorrada barik. Eta gaurkuen tabakismuen inguruen egon gora berbaiten, bakigu tabakismue osasun arazo larri badala. Baina apur bat rumbeiro gatoz gaur, apur bat kalorro, txatxorro eta flamenko, bai. Apur bat lotuko tabakismuen asuntue osasun ikuspegitik, eta engotzegu lotura txikitxo bat rumbari, rumba musikeri. Beste bari, tabakismo gazazteko, OMS dalaku, Organización Mundial de la Salud dalakuen inguruen, munduen antza 1,3 bilioi erretzai dauz, bilioi, Zenbat? 1,3 bilioi mundu zuen. Hau datu ez dakit nosko izango da, baina... A ber, barkatu, zelan, esazu? Bilioi. Baina datu oso esan? OMSen arabera, mundu zuen 1,3 bilioi erretzai dauzela. Ez da imposible, zetik ez dago 1,3 bilioi persona. Bai, amerikanu, zazpi. Zifra amerikanoetan, vale. Vale. Ez dakiz diferentzia, horre txiko, sin complicarnos. Amerikanoek en vez de milioi izaten da bere bilioi izaten da. Ba, son. Bolukan mabi zerogaz. Vale, 1,3 bilioi amerikano erretzaile. Bai, eta gaur, datu kurioso batzuk dekuz, gaitz larri bat da mundu zuen tabakismu, ekarrikuz datu kurioso batzuk tabakoen inguruen, Lehenengo da tabako berbien nundi noraku, ez lan zaten da sorkuntza edo etimologikoki, Tobago izenetik dator, eta hau da Amerikako eta Karibeko indigenak ertabien pipa bat, eta pipa hori ditzan Tobago. Tobago, eta horti dator Tobako hitza, imaginetan dut, Espainiarra gara juzinien jenti hilken eta, karriko agen hori berbi, eta pipi eta barrukue. Tabakue normalien klima peletan sortzen da, landare batetik dator, landare bat ziketute. Tomako landaretik. Tomako, programa ona. Adibidez, abanuetan, abanuek euneko tabako horrizetatik sortzen dira, horrizeko lan enroi haute eta askotan ikusiko zinu esan. Eta, dato kuriosu moduen, 5 koloretako edauz, claro, Colorado, claro, Colorado maduro y maduro, honek asko horre da. Horre Venezuelako da. Gero beste datu kurioso bat, tabakismuen inguruen, tabakue mastikable badau, maska hoen leke tabakue. Eta hau ez da hemen ipintzen, baina nidak iten datu bada, da brutala Alemanian, Oktoberfestien batez bedago ituri, han Garagarduek eta nabiez, lotura hona rekal, eta antzan esnifa hoitin nahi tabakue. Nik ikusite deko... Hautze dozela. Oin jak itxi hau, exito dekon programa baten, irratiko programa baten,
Ignatius Farrai tabakue snifetan. Bai. Baina hau hemenetan Oktoberfestien, Alemanizan tradizio bat da, eta Alemanizako bajuten dior jantzi, tradizionalmente, de Oktoberfestianos. Baina ziten eta... Tabakue hautz moduen, eta bai, snifau, ipinina beholan eskuen, eta barru, Datu kurioso moduen. Eta horrekin zer? Simaz. Datu curioso bat. Ez, datu curioso bat. Intxaurrak burua zapurtzen moduen, no? Sin más. Locura máxima. Erraiten dozu moduen, snifau, zaitik ez. Segaitik, bueno. Fisiologikoki eragin bateko gorputzien edo? Bai, nikotini edeko eta zigarro batek egiten dutzun bardine. Nikotina tope, no? Zaironte nikotina. Hori da. Ez como, ez da, zigarro bat kalada baten erretin moduen. Bai. Da, eta hoin betu, Osa, azierrek, uste tenik proba izan da, ondo baderitzo zuen hoin, nengo dugu lotura triple bat, hau da, salto triple de tirabuzon. Ojo, Lotu dugu hoin, garagardu eta tabakue, eta hoin lotuko dugu tabakue eta errigora. Lehena ipatugu sarrera. Segaitek, berenjenak, nikotina kontzentrazio oso altu bat dekolako, antza. Zein parkatu? Berenjenak. Gitxi gora bera kalkuletan da, 9 kilo berenjenak dekila zigarro baten nikotina kantia de bardin, Así que kontuz. Bederatzi. Bai. Bakarrik. 9 kilo berenjena zigarro baten nikotina kantia dideko. Así que berenjena asko jaten mozue, kontuz errigora igual dau tabakismo esartzen Euskal Herrien, Kontuz ibili. Bueno, edo alderantziz ez. Errigora uste dut berenjenak ez da bezala. Bai, esan da egun, bai ez. Edo alderantziz ez. Erretxari txina pertsona batek, berenjena kandixila. Hori da. Ai, me falta algo, primo. Musika prueba fonduen bardina ipina aldugu bukli napuru bat posible bada tekniko. Dale, komba. Jarretiko tabakismo egaz, venga. Adibidez, munduko tabako esportadore handiziena, Republika Dominicana herrialde da, datu moduen. Eta 3 herrialde erretzaienak, diez, en primer lugar, Kiribati, Australian dauela, deko munduko tasa handiziena. Parkatu, herri edo... Erretzaie, herri ez dakit, herri pinen dau, 3 países más fumadores ipinen dau. Kiribati ez dakit, Gero, jarretzen dautxe Montenegro, hau bai herrialde bat dala, ez? Hau da... Negro tus pulmones, cabrón, no el monte. Montenegro, bai, Montenegro, ez? Montecristo, ez? Gorda loturio, bai, laugarren loturio. Eta 3. postuen Grecia, ez? Gehien erretan da ben, erretzaile gehien dekezean herrialdien artien. Gitxien erretan da bienan artien, Ghana, Etiopia, Nigeria, Eritrea eta Panama aurkitzen diez. Gero antza, Nueva Zelanda eta Australian erretzi lujoa da, da munduko tabako karuena, ez? Hemen bekarue bada. Tasarik altuena. Impostu asko kingo dauz. Eta merkiena, Pakistanen, ez? Pakistanen aurkitzen da. Da oin apuru bat bete hueku eze, beste huegune mazaldu. Bale, asmatuko zerbait. Bueno, normala da, izetik Kiribati herrian erretzaiena, ez da azkenin jente gitxi biziko da. Kiribati. Bueno. Claro, igual estadistika aldeti da horretan, ez? Bai, ez da izango... Ez erretzaio kopuru igual Vatikanon izango zan, por ejemplo. Edo Andorran. Osa, igual datu horiek euneko arabera izango da, ez? Biztalen purun arabera. Digo yo. Eta gehisen Trinidad eta Tobago, ¿no? Esan duzun modun. Tobago. Bueno, ya está, Tobago ya egun, ¿eh? Eskerrik asko apoio gaitik equipo. Eta eskerrik asko eta parkatu... Bai. Claro, a contrapierre por eso eta ongar como... Vale. Gantza, tabakue, Espainia junzanien kolonizatzen ez, Ego Amerikako hainbat herrialde, han probado sabien tabaku, esan sabien, hostia, que guapo, primo, ez? Eta, que bueno eta eto. Da, antza, karri sabien tabaku Europa, da, ez? Hori nortzuk? Espainolak. Kolonietan. Junzanan, Paco... Oteanen, que bueno eta eto, eta nungo zan kolonia. Junzan Paco de Lucía bat, Cadizeko olako bat, ole primo, que guapo eta eto, ez? Da gero Europara ekarria bien. Eta antza Europan, hau idatzia bien, hau da idatzike dokumentu hainbat religiosetan, solo Satanás puede conferir al hombre la facultad de expulsar humo por la boca. Osa, antza, rollo satanikuegaz, darrito satanikuegaz hauen lotute hasiera baten tabako Europan, Se ezagun esan. Eta tabako erabiltzen zen, de aurre ateratzeko edo? Ez, haurek esaten zabien, persona batek keile botaten badago gotik, hor sozer egon bidala txarto, hor diabru edago txarto. Hori da. Así que Europan hasi geran txarto ikusit jauen tabako, baina, gero junda pur bat ikuspegia bat datzen. Esatea bien, zaurela konexio diaboliko bat, tabako egaz. Gero, aipatzeko, hau bai da osasun apunte bat,
tabaku ertzerakuen 4.000 kimiko baino gehiago sartzen dugu gorputzien, eta gitxienez, hauretatik 250 diez osasunentzako negatibuek. Eta 250 sortu aldabe kantzerra, ez? Hori oikue da, ez? Badakigu horren inguruen. Gero be tabakismo pasibo badau, ez? Oin be jasaten zabizna asko eta asko, baina bueno, tarte honegaz gabitzen, ez? Tabakismo eta zerbait, bueno, zigarrotxo bat errebiko, ez? Eta, bueno, gitxi gora bera, 8 milioi pertsona hiltzen diez urtero, bai, tabaku gaitik. Eta, bueno, oinitxi dugu, bai, oinitxi dugu listoie apur bat baju, ez? Baina esan bio, oza, bai, tabakuek... Ze alde onde eukingo da. Ez, tabakuek osasun arazuek eta sortzen dauz, persona razionala bagara, badakiku tabaku etxarra dara, eta ez tala errebiet. Baina, hemen baina badato, ez? Oza, baina, joder, ze ondo sartzen dan, adibidez, ondartzan zauzenien horre baino txue hartzeko, uretara sartu, uretatik urten toaiara june euskien da, zigarrotxo bat erreti, Edo bierrien zauzela jefi gaz diskusio bat okein, a tomar por culo bialdu eta zigarro bat erreti, Edo joder, ze ondo sartzen da, nolako momentu eta non hori itxaroten zabizen bitartien zigarro bat erreti, Hori da. Edo zapatu goiz baten itxartu, problema barik itxartu. Ez, beti gabiz berar itxaroten. Bueno, hori gero diskutudeko, ez? Da azken adibide moduen, ez? Aste buru baten itxartu, esto zure bierrera, jun bierrik, zauzor de puta madre gustora, gozaltzen dozu balkoire zoiz da hor pitillo bat erre. Así que honen omenez, Asier, ipiniku urrengo kanta tranquillo, ez da guiñu. Loturiengu tabakismu eta rumban hartien, eta ez da maitu bizitateiz bizik, gero beste apuntetxo bat ekarriko, baina lehengo entzun da egun abesti hau. Ole, ole! Cuando estoy contigo, fumo sin cesar, que yo no sé el motivo de tanto fumar. Tú tienes la culpa que yo fume tanto, será como el humo, tu fuerte abrazo. Yo con un pitillo me siento feliz y mirando el humo me olvido de ti. Yo con un pitillo me siento feliz y mirando el humo me olvido de ti. Me sabe humo, los cigarritos que yo me fumo. Me sabe humo, los cigarritos que yo me fumo. Me sabe humo, los cigarritos que yo me fumo. Me sabe humo, los cigarritos que yo me fumo. Te creí sincera, te creí mujer, y eres como el humo que quieras vender. Pero tu persona tengo por vida, porque me da miedo, ay, de tu falsedad. Yo con un pitillo me siento feliz y mirando el humo me olvido de ti. Yo con un pitillo me siento feliz y mirando el humo me olvido de ti. Me sabe humo, los cigarritos que yo me fumo. Me sabe humo, los cigarritos que yo me fumo. Me sabe humo, Me sabe a humo. Te vas a ver apoyo con patatas, no le jodas. Ez baina hori inogu loturi eta bakismu eta rumba ekarri guz los txungiton me sabe a humo abestixe. Eso txungito Eta egize da, ez? Ez gara persona razionalak, ez? Osa, bai gara persona razionalak badakigu gauza batzuk txarra dila osasunentzako, baina ze hostia, momentu batzutan ze ondo sartzen dizan, ez? Ondo sartzen dan garagardo bat, terraza baten eguzkiten, oso ondo sartzen dan, asteburu baten bierrik ez tozunen bier, zigarro bat erreti, ez? Eta, tabakismu egaz loturi... Bierrik ez tozunen bier, asteburen bakarrik, zigarro. Ez, egun batean, libre ekosun egun batean, pitillo bat erreti, ez? Eta oina azkenengo apunte txiki baten bihu, ze, karo, tabakismu bai, ertan dago tabakue, baina, bueno, tabakue, izan da tabakue utzik, tabakue, ez? Ondo, aliñaute, ez? Izan alda, bai. Con lechuga del diablo. Lechuga del diablo, efectivamente, horren inguruen be, apunte txikitxo bat ekarri bihu, ze topo dugu gauza kurioso bat, Espainiako gobernuen webgunien, da gitxun moden, bueno, kanabisen inguruen, o THC inguruen, o kosten inguruen gabizu erbaiten, ez? Zigarru eri, barre apur bat etxeko botaten jakon horren inguruen, da, horren inguruen apuntetxo bat gure ginen botaz, topau dugu Espainiako gobernuen webgune baten, da ipinen dago hori. Izango basa moduen, gentiene pilurrez hartzeko moduen, ez? Da, zei pinen dau kanabisen inguruen, ba, bueno,
que sentirás inmediatamente tras el consumo se produce lo que se llama borrachera canábica, ¿es? ¡Qué guapo, tío! Irakurri eso, no, ¡qué guapo! Qué término, Borrachera canábica, o sea... No, ama, no he morado, lleva una borrachera canábica. Esta que... Ez da bardina. Ez? Bilurrez hartzeko barik emoten dau jentie animetako dala, ez? Eta azkenengo apunte honekin jongo gara gero amaitzen, baina bueno, ipinin dauz hemen, ondinoz ipini kantia, zer? Ipinin dauz hemen efectos del consumo, como si fuera algo oso txarra, ez? Osa, kontuz, osasunie, arazoneko kin aldauz, ez? Da urrengo honek ipinin dauz. Relajación, somnolencia, sensación de lentitud en el paso del tiempo. Brutal, o sea, no que está gure hori, ez? Claro. Etxien tranqui zauzen egun batean, relaja, da, tak, hor, tranqui jogoteko momentuen, ez? Desinhibición. Basauz problemas gorarte, desinhibición. De puta madre, weón, ¿no es? Osasurentzako positivo. Alegría desmedida, enrojecimiento ocular. Igual txarna enrojecimiento ocular. Bestia. Baina gauza honak enrojecimiento ocular aukitzen dozunien, askotan gauza honak gaitik izaten da, Beste batzutan igual logurie, baina beste batzutan gauza honak gaitik izaten da, bai. Horre txiku, sin más. Gero se queda en la boca. Hemen bilin dau, ercepción distorsionada, baina nik irakurriot erección distorsionada. Iruditate, bai, barregarri. Solamente como la puta. Hostia, joe, benetan be, benetan be. Raki horto, pero ahora. Da gero azkenengo bizi, ipinin dau, dificultades para pensar y solucionar problemas, hori cannabis errebaripe bardin gauz, oza, pentsetako eta arazue konpontzeko problema gaskota ginen dago, ez? Igual, kanutito bat erre hostien, igual lobeto. Eta azkena hori, dificultad de coordinación, moskortzen garen nime, moskortzi batzuten guztau bitinaku, eta, cannabis hori da, eta cannabis erretiepe, bueno, osasurentzako badeko salde txarrak, baina hona pe badeko, ez? Joder, batzuten ze ondo sartzen dan, eta honegaz amaituko, gure biziaitez bizitartie, rumba gazloturie, garagardo gazloturie, dana gazloturie, dale txatxo, esta musiquita guapa. Primito, ya he llegado, traigo aquí un regalo, sé que os va a gustar, yo ya lo he probado, falta la mitad, pero aún queda placa, toda todita, toda para fumar, con cada cara, yo toco el cielo, con cada cara, yo voy más ciego, con cada cara, yo toco el cielo, qué aroma, qué sabor, pasa el canutito, pero yo, que pasa, te lo va, que te me fumo y quiero más, pasa el canutito, pero yo, que pasa, te lo va, pásate la chusca que manda. Primito, ¿cómo vais? Ya se os ha acabado, ay, como ruláis, voy todo colocado, sazo, ahora vuelvo, me voy para la casa, que tengo yo mucho polen para fumar. Con cada cara, yo toco el cielo. Con cada cara, yo voy más ciego. Con cada cara, yo toco el cielo. Qué aroma, qué sabor. Pasa el canutito, pero yo, que pasa, te lo va. Este que me fumo y quiero más. Pasa el canutito, pero yo, que pasa, te
bekatari. Gaur, Leire Vargas. Bueno, gaurkoen gugaz dekogu Leire Vargas, Durangarra, errekien bestaldeku, itzulpengintzako ikaslie da bera, bertsolari jebe bada, idazlie bai, eta idatzi dau, dena ametsa den irudipena poesia liburue, ondo torri Leire, isortara, eskerrik asko. Abadetxera, laixia herriratire. Horia. Ondo? Bai, ondo, hemen beti ondo. Osando. Toma. Bueno, toma. Bueno, abadetxera etorri za, zure liburu aurkezten, espanau konfundiute azaro inguruen ero urten zan. Bai, hori da, azaro amaieran. Hori da. Irun iria literaturzariko poesia atalan irabazlie da, zure liburue. Konta bapur bat, nondi dator zure liburuen? Ba, bueno, lehenengo eta bain, liburue egon baino lehen poemak eurek egon ziren, hau da, enintzen liburu bat idazteko helburuegaz hasi, baizik da, bueno, nintzen poemak idazten eta poemak pilatzen urtietan zier, azkenengo 4 urte ingurukoek die, bai, lehenengo batxillergoen negoenien idatzi nebazan lehenengokuek, eta ordutik, bueno, hori pilatzen nintzen, eta pilatzen nintzen egin paraleloki nintzen neu poesia zaletzen, eta pixka bat apur bat. Bai, ikusten, bueno, poemak idazti ez gain poesia sortzeko orduen edo bueno, asmo handi xauek edo badauzela ez, eta bilatu leikela beste zozer arauku ebe, eta bueno, nik irakurtzerakoen hori eskertzen manean, saiatu alintzela nine hobe gauza bera egiten. Eta, bueno, aprobetxa honean danok konfinaute ginen garai hori apur bat paretako, eta esateko, bueno, beti nau idatzi nahi dodala esaten, noie pixka bat egin dodana ikustera, eta egindako horretatik zozerrataran eiken. Eta orduan hasi nintzen apur bat ordenetan, ikusten ze, bueno, batasun bat euen egindako horretan, edo bueno, zentzurik euken zozer hori konjuntu edo eikiek, eta hortik urten zan, gerora idatzetako poema desente dau, ze asko aldatu da ordutik, ze baitebe asmue bazan, hori ikustie zer dan egin dakue, eta ia merezi dauen zuzentziek, eta, bueno, hartziek tartie lan egiteko horregaz, eta forma emoteko, ez? Eta, bueno, irudutu diaten baietz, eta eskerrak, ez? Horregaitik hauzelako ben gaur. Pandemien alde honak, ez? Denbori hartzai, ez? Zozerrona tarabilako. Bai, nik alde horretatik behintzat eskertu dut. Bai. Bueno, eta esan dugu azaro inguruen urten zala liburu ez, orduen azoka baino hori nau, baina zu azokan egon zinen bertan ez, landako gunien, liburuek saltzen, zelan bizi zen duntzuk hori, ikusti egentia zelan doien zure liburu hartu, gero sinatzeko eskatu eta hori dana. Bai, bueno, nik bi aldetatik bizi izen neban azoka desberdin, aurretik bizi izen dodan aldiegaz konparaute, aurretik beti kontsumitzaile eta jarraitzaile izena zelako, eta aurten alde batetik izena sortzaile, eta egonaz nire liburue aurkezten eta, bueno, saltzen bertan, eta baitebe liburu saltzaile moduen ez, denon arteanen estanien lanien egoteko eskaintza heldu jakulako, eta hartu gendulako, eta bertan egon gara egunero, nik lanaldi erdiein eban, eta ize esan oso ederra izen zan, ikusten dozu alde batetik, bueno, horrek benetan zeman mugitzen dauen, ez? Da, benetan euskal sortzaiek edo behintzat literaturan eta egin baten musikan baitan mugitzen dien euskal sortzaiek batzeko dauen lekurik potentiena, ez? Eta, bueno, Durangarrontzako data importante bat da, baina baitebe orokorrian euskal kulturan ekosistemantzako
bai ebe, ez? Eta orduan ikusten duzu, jendik zenbat prestetan daben argitaletxietatik zenbat lan egiten dan horretara begire ez, eta, bueno, gero ikusten duzu zatzotik mugitzen dien kotilleuek eta aritxuek, ez? Honek bestigaz horra egiten dau, eta ezagutzen duzu ez dakit nor, eta, bueno, hori nahiko interesantia da, ez? Azoka barruko goen kare, txabal. Horrek beste programa baterako emoten dau. Fijo. Vale. Eta, bueno, horren aldetik bai etorriko ziren, zure, bai zugandik, bai kanpotik, zurekiko etorkizunerako espektatibak, ez? Motivazioek edo bilurrek edo lako gauzak etorriko jatzu zen. Bai, bueno, egize esan, espektatiba horrek edo presinue zeo zelan ja aurretik bizineban neurekiko, hain zuzen sarixen barri heldu jatenien, bueno, garai bat, nerun nahiko harreman eskasan euken sorkuntzagaz, zalantzan nebielako jarten benetan nik hemen okupetan doan lekueia, ez dakit, merezi doan, benetan ez dakit sozetarako balio da ben eiken dodan honek, gaina zen heldu nahi dodan lekura heltzeko, ez? Eta, nahiko hile gogortxuek izen ziren, eta oso loturan gainera proiektu honegaz, ez? Aurretik egin ebalako saiakeraren bat beragaz zerreiteko, eta eneban lortu, eta horrek azkenien bereziki, hegemonian zeure burua izlatute ikusten ez badozu, eragiten dutzu zalantzan jartzie zure lana, ez? Eta orduen, bai presinue egondalde batetik, baina gehiago hartu dut sarixe, zozalango berme moduen, ez? Badeko dala igual leku bat hemen, ez? Eta merezi dala eiken dudan hori, jendien gana aiegeti, ez? Orduen, egize esan bai, datozela zeuzelango presino batzuk eta gazte etiketa horregaz, eta abar, baina, ustot nahiko momentu honien heldu jatela, ez? Baneukelako lako distantzitxatxo bat lanakiko bai, eta nik hartu dudanera, hori gehiago izan dalako, aurrera jarraitzeko bultza moduen. Zuk esazu, eukin zendu zela hainbat eta hainbat poema, eta egin zendula aukeraketa bat, ez? Hor beste hainbat eta hainbat eukin gozuz, aldotzezuneatara beste kontestu bat, eta beste sosetarako balizia naiz eta jarraitu gaur egunien idazten, hor deko zuzenak hor dauz, eta horrekin behin leikezule beste, erbez? Bai, nik uste gatza dela, igual aspaldi idatzitako gauzegaz gaur egun emozioneti ez, eta benetan motibetie gaur egun zerreiteko moduen, baina egize esan ointxe bertan behintzet biherrik estekot jarraitzen dut gauzak egiten, jarraitzen dut idazten eta nahiko gotxu nau. Ointxe bertan esku hartien dekoa zen gauzegaz, orduen, horregaz egin gota aurrera oingoz eta bizarretzi ikusiko gu. Adibidez, esku hartien dekozune oin, esku hartien edo, erre da. Zer da erre? Bai, erre, da bertso emanaldi bat, ez? Olako aterkin horren peien jauzten da, baina hor gauza asko sartzen diez, eta bertso emanaldi bat da olako emanaldi hibrido bat, bertsue beste disiplina batzugaz uztartzen da bena, horren adibide da Miren Amurizak askoa Etxebarrietagaz batera eileban gorria, ez? Horrek bertsu eta flamenkue kombineta bazan, honek errek bertsue batzen dau geixen bat antzerkixegaz, baina dantza be egiten dugu, poesia errezitetan dugu, ipuine kontetan dugu, danetik dau. Orduen, hori egin baten badator guk ezkeunke gaulako beste esparrurik nun oso prolifuko egaren bertsu ez gain. Ez, orduen, esan gendun, danetik egin gogu, aprobetxaute oso ondo bat besto gula ingo. Eta bai, olako remix handi bat egiogu, eta hortik urten da erre, ez? Da nahiko gure gure asmo eta interes pertsonaletatik urtendako proiektu bat, ez? Eta bilatzen da bena apur bat, gure ordena haundi eta jerarkiko honei punta ataratia.
Zer erantzun jaso zue, oinarte zein duzu esain bat, eta gero esan propaganda apur batein aprobetxa nunen bio zuen barriro, baina oinarte ze jaso duzue? Egiz esan oso harrera ona euki dau, 5 bola ustote jo guzela oingoz, estrenue Durangon izen zan, eta oso gustora ibili gara oinarte, gube nahiko gozatzen proiektu egaz, eta, bueno, errepresentazio egaz beragaz, eta kanpotik be oso harrera ona jaso dugu, eta nahiko gotxu gabiz, bai, datorren aztien hiru bolo dekoguz, eguaztenien Tolosan egongo gara, eta zapatuen zuian, Olat Salvadorregaz batera, gu teloneroek gara, eta ostien gaztetxien juerga dau, nonok etorri gore badau, 11 barikuen, eta zapatuen Trebiñun, eta horra etorri mesedez, bestelan ez dakit norretorko. Wow, ja. Ya está. Bai, vale. Beste galderen bat okurritu dut, Mentxau ziren hori. Venga. Hartu baita. Beste galdera bateko gu hemen. Bueno, nik entzunot zelan zabizien erregazta ikusi dut sare sozialetan, baina gustoko jaten jakitia zelan heltzen sarien ideia hori eitera, ez? Nondik datorren, segaitik ustartzen dozu esan arluek, ez? Segaitik. Galdera ona. Bueno, egize esan, ideia hasiera baten esan guri izen, guri proposamena heldu jakun lanku kultur zerbitzuak enpresatik, lanku da bertso saioek zehozelan antolatzen da bezan enpresa, ez? Eta badeke beste sustapen alderdi bat arduratzen dana bertso emanaldi berez isegaz, zeinen helburue egin baten dan bertsoe beste publiko batzuen gana helarazti, ez? Eta ikusike jundan urtien erradikalak ginen eta gorriak emanaldixek euren bidie amaituko bebiela, pixkat hor geratzen zen utxune bat, eta belonaldi barri xauei lekue ingurotzien, eta guri proposatu eskuen zuzenien zeo zerreiteko, bertsoemanaldi berezi bat, guk nahi gendu modukue. Eta, bueno, hori ederra izen zen, egize esan zalantza gitziuk gendun, aukera bat zalako guk nahi dogunetik eta guztetainakun leku batetik sortzeko, eta hori zeuzelan lan bihurtzeko, ez? Eta gainera lankuk ezagutzen gaituleko, ez? Orduen bagenek izen, guri esan badozkue, aukiko da biezela espektatiba batzuk eta jakingo da bilagitzi gora bera nondik joko dugun, eta gu, ez gara oso originalak izen, eta ikusike laurok garela marikak edo boierak, eta laurok sartzen garela gazteetik eta horren peien, eta laurok bertxotan ibilten garela, horri buruz hitz egin dugu geixen bat, eta hortik mugidu gara, apruat kritika orokortxu bat eiteko. Bai. Vale. Bueno, amaitzeko, lehen hemen kontagotugun moduen. Hori, esan dutugu hemen gauzela abadien bulegoen, ez? Eta, tarte hau Aitor Pekatari ditzen da, eta orduen bihurtu dugu tarte hau pixkat konfesionario estiloko zeo zer. Orduen, kontabalko eskuzu lan pekatutxoren bat... Ostras, segatxa, egizea... Izan da, Durango kasokan entzun dozun kotilloen bat, enteresaren zeo zer... Hori ez da bere pekatu, baina hori da beste entzun. Ja, baina, pixkat... Horrek gero kontauko dutzuaz. A ver, offline, offline da, ez da izan dan. Off the air, bai. Bai, horrek esan. A ver, segurenik ez da izango iotenan dizena, baina horan etorten jatena, da, jundan eugenien, ingurue euki gendun Durangon, ni dinamizetan egon nintzen, eta islari moduen etorri ziren Uxu Alberdi, Miren Agurmeabe eta Miren Amuriza. Eta usteot, aipatu ebiela... igual esan izen... Ez, parkatu. Erratu einaz, beste inguru bat izen zan. Hainbeste pekatu. Nik hainbeste pekatu esan dut, ez inguru. Ez, inguru iburuz hasi dalako berbetan. Ez, baina, beste inguru baten izen zan. Aurreko egunien egon nintzen, Iruñako laban poesia berri bat izeneko inguruen, eta bertan Itziar Ugartek eza eban nien zulego nintzen. Itziar Ugartek kontau eban bazelan idatzi ban poema bat bere isekuei buruz, eta
bueno, zala bere isekuen kontu nahiko pertsonal baten inguruen, eta berak hori publiko eiteban poeman bidez, ez? Horri buruzko esalako, eta eskatu zila baimena bere isekoi liburu urten bizanien, ez dakiz zer. Eta gero, nik konturatu nintzen, nik inori ez dut eskatu baimenik berai buruz poemak idazteko. Orduen, hori igual pekatutxo bat da. Liburu zue, adibidez. Bai, liburu zue da pekatu bat. Pekatu baten ondorixo. Bai, hainbat pekatun ondorixo eta pekatu bat bere horretan. Nik uste idazle danok seguronik eta musikarisek da holan bebai, baina bueno, hoize, konfesau biherreko, ni onartzen dut, pekatarixen nazela, eta seguronik ez dut dela inori baimenik eskatuko, parkatu. Baina hori lehenguner arte zinen konstiente horrena, igual. Jende guztizek eite ban. Ja. Bueno. Ba, jazta. Idazten dugun egunien gupe bai liburu bat, irati? Bai. Gure memoriari buruz. Eskatuko zuen. Eskatuko goi, meina. Bai, edo ez. Junos. Alatuko tego izena, pertsonei, talako gauzak. Gero torriko gara hona eta kontauko dugu, ez? Bueno, eske... Zugu eskatu baimenik. Ba, hori da, eskerrik asko Leire. Ondo, eskerrik asko zuei urrengor arte. Bai, eta egongo di, urrengor arte. Gero zunien, torri alzara, elkarrezketa gehiago ingotuz. Ondo, bai, zuek deitu. Edo besteran agertuko naz. Hori da, bakizu, ikesi zubidie. Errekien bestaldera pasau eta listo. Ta, jazta. Oso, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, agur.
Ze interesgarriz, Leire Bargaseri, Aitor Pekatari niñiko elkarrizketi, Da, bueno, apurke, bagoiz aurrerantza, gure Laixi Hartze magazinen bigarren denboraldiko eta bigarren saioagaz. Aipatzeko, hasieran Astuiaku komentetie, baina, bueno, regalo bat jaso dugu irratien, garaitik zuzenien, bueno, bertako Gontzalek, egondezku Laixia erratiko lako, trofeo antzerako bat edo, egurre zeine, esku zeineku, gure logu egaz, ikurriña bat egaz, irratien eta olako asuntu egaz, da, benetan ilusina asko inoskule Gontzala, así que, bueno, entzuten basabizo urrengo egunetan entzuten badozu besarkada bero bat, gure Laixia errati honetatik. Eskerrik asko. Eta beste barik, gure magazinegaz aurrera juteko, oin gure errekalek, badakar beste behin, sampleatzen tartie. Bueno, arratsaldeon kuadrilla, gustura, zelako hau. Bai, hau zartute, Etxion zauzien ontzako, bueno, jakin daizuen oin tekniko lanetan egongo nazela tartit edo mitartiz, bueno, gaurko programa nahiko sendua izango da. Sendo alatza gorra, Oso, hau. Benetan, aipatzeko horrekal niri kanpotik entzule asko bota hostien referentzia izin da tartibetan sampleatzen oso interesgarri zidala eta zure abotza oso erakargarri zidala, benetan, Gaur erakarpen bikoitza zen, hau, txabal. Ba, bueno, la que he liado, txabal. Bueno, ya está, todo controlado. Bueno, orduen, gaurko sampleatzen tarterako, ba, bueno, ibili zen naz trastietan, samplerra zelan erabili zen dan, hori zertako? A ver, hemen botoiek eta tekniko da horre mikrofono ostetik erakusten. Semantonetan hau, modo multitask. Osa, gauza esko nire kontu eta, bueno. Okino ordutapiko ordu bi gauz estu dituen, eta oinarte errekalek ez dutxe galetu tekniko eri, zelan ostu jadoien volumenan botoi, Hori da musika antzako. Vale, ederto. Qué disaster. Orduen, bueno, aurrera goiez. Bai. No me lies. Orduen, gaurko tartien, inotan lana edo... No me lies. Gaurko tarterako jo dan, takit, lana, izan da gehien bat, samplerra zelan erabilizen dan, baina ez beste abesti bateko gauzak erabiltzen baitzik eta beste dozein errekurtzu. Badauz abestizak ekarri doaz bebai, baina ez abesti konbentzionalak edo oikoa dian sampleatzeko abestiak. Ja, igual, en vez de abestiak, izan aldie soinuak, izan aldie... Vale. Nigo nazoen galdetzeko... Asierrek ulertu ez da. Nik ez dut oso ondo harrapaulen terminue. Vale, oin izango die, erreferentzia batzuk hartu izina kanta batzutatik, beste batzutan sartu izina. Alda izen Laixi erratiko sintonia. Hori, edo Aimar, edo Jose Txuren... Edo Joan ez da ize, eta lagune, hau Laixi erratia, beste kanta baten sartzen, ez? Vale, holako referentzia txikitzu, ez? Hori. Vale. Vale, orduen, lehenengo referentzia. Keixiok, el zirkulo diskan, bueno, justo hau ez da abesti bat, hau izan diska barruen dauen interludio izeneko bat, dala abesti tarte eta sartzen dan tartetxo bat, eta Javi Barra jaunari bururatu jakon, risoterapia interludio izeneko tartia sartzia. Eta honetan, ustartu izen dau, bai barre eta algara soinuek, holan ez dakit. Hori da, holakoek. Justo hori, holako bit. Horrek bai, beste abestitako tarti edie, baina justo karo, ez dia, justo abesti musikalenak baizik eta algarak hartu dauz bakarrik, eta beste alde batetik hartu dauz monologo atalak, bale? Monologoen zatile. Estatu mailan izen dugu zen, holan komiko edo, zelan da, bai, komiko edo monologista famatuenak hartu dauz, eta horrekin indaba abesti bat. Horrek bi elementu horiek gustartzen. Bai? Ia, entzun gurot, Entzungo gu, bai. Venga. Irrikitan, no? Eta bueno, segurazki danok ezagutuko dugu zen monologista die. Ai, volumen. Sabemos, señorías, que monologista tiene armas de destrucción masiva. El régimen iraquí tiene armas de destrucción masiva. Ansar. ¿Puede estar usted seguro? ¿Puede estar usted seguro? Todas las personas que nos ven. Todas las personas. Que les estoy diciendo la verdad. Horrek lehenengo algarak. Hau disko barruen, Bai. Estamos trabajando en ello. Horrek lehenengo algarak, vale? Geratu zaitezi barriegaz, vale?
gainontxekuek ezagutzen dugu. Una crisis económica. Epa, Zapater. Que pasan cosas, pero no hay que exagerar. Nosotros no hemos negado nunca la crisis. No va a haber ningún rescate de la banca española, la famosa amnistía. Yo quiero decir que nosotros no la vamos a apoyar. Erraso ahí. Hemen dugu bigarren barriek, bale? Hortxe. Horre. ¿Vale? Desconozco absolutamente que se haya producido ninguna destrucción de pruebas. Lo desconozco absolutamente. No sé si estaban, si estuvieron, si alguien las quitó. Es que hay cosas que no se pueden demostrar. Da brutal nik uste te pillo bat interludio hau, que es lo que se debe hacer si se demostraran. Simplemente no se pueden demostrar. No hubo financiación ilegal. Unos hilitos. Son unos hilitos. Ostras, qué guapo, Bai. Gustaviate. ¿Y la europea? Oye. Ez, pentsau ez la clavo, ez dakiz egaitik, baina pentsetan hau hola bukat. ¿Y la europea? Hola bukatuko basan. ¿Y la europea? No, pero ¿y la europea? ¿Y la europea? Ese raso, ya. Egunen baten ekarri biogu rasoiren bai. Frase celebreak. Celebreak. Rajoren top, es ranking. Mucho españoles. Ranking Shoy. ETA es una gran nación. Ranking. Bueno, aurrera, bai. Entzun izan dugu, algara diferentiek, gure monologistan diskurtzon tartien, ez? Eta oso kurioso izen da, ze niretzako oso zagunek izen dien abestitatik hartutako barri edie. Entzungo gu lehenengo, dala, Fugiz taldeko Fugila abestiz, niretzako oso zagunen ez daki gure entzulientzako, baina bueno, ezagutzen ez dozuen entzako. Entzungo apurtzo bat. Eta gero jungonaz, justo barri egiteten dan tarte horretara, bale? Venga, oso. Hemen dekogu Miss Lauren Hill eta kompainia. Bueno, hoy contesto de pillo con Chule gabiz hemen dantza daiken supertxarto irurogor. Moizen burua. Zelan supertxarto? Cabeceo, a tope. Banina bai superrondo idan, Bueno, eta aquí. Ia? Zain nau. Zain zauzela? Ezaguna dan tartie azteko, entzulientzako. Joder, basa ziko. Ontsa, zebe da? Tranquil. Eta bueno. Hemen sama gogortzen. Bai, aurrera tatzen. Ontxe. Ba ez. Bueno. Vale? Da guapo kante baina. Vale. Ulalala. Bueno, ba... Ezagutzen ez duzuentzako, ba, de Fugiz estatu batuetako soul, neo-soul... Musikan, ez dakit aintzindari, baina oso referentik izen die. Soul soinuak hip-hopakin hastau izen izendakoek. Eta, kasunetan, Lauren Hill abeslarisek barre batzuk botetan dauz. 20 segundo barru. Eta horrek entzun izen dauz abesti zen zier, bigarrenak, adi arreta jartzeko bigarrenak gustot izen diela, eta ia gogoratzen duzu zen, baina bueno, ontxe datu. Ba ez. Eta hemen deko guz, barretxo horiek. 3, 2, 1. Horre di lehen entzun dugu zenak? Lehen entzun dugu zen. Ez da izango. Batzuk, bai? Batzuk, horietako batzuk honek izen di exactamente. Osea, hartzen mozu abestian tarti eta... Parkatu. Abestian tarti hartzen mauz, justo, identifikable leke exactamente abestu honetatik atara da bizela. Vale. Bigarrena bidibidie, hau bai... Abidibidie? Jode, baina benetan rekal irudzinatela brutala,
Osa, zu konturatzi olako rekursuena, eta horre rekursi bai topeti, Bueno, Osa, kanta famoso eta oso guapo eta kulturalki soul musikanak hartzietatak. Aitortu behar dut, lanketa sakona indo dala, Aitor pekatai. Eta internetetik bai, egon mi izena zela topetan asko. Ez da izen igual etxin ni bakarrik kontatu izena zena, beste batzuten bai. Ja, hombre, eske horretaz konturatzi. Imaz de nahiko potenti eta benetan, gaurko tarteai, ordu batzuk sartu txetezela, así que... Un respeto, Venga. No, adibidez. Guazen, bigarren adibidiarekin. Hori da. Eta abesti hau bai danok ezagutuko dugu, ze bueno, bere garaian, ban iraultza bat izan zan, estatuetatako, joder... Estatu batuetako bideoklipan... Me llevo la pelota, Jarraio, Rekal, estatu batuetako... Bueno, bideoklipak azten hasi zenien, Michael Jackson jauna, edo, bueno, bere ekipo guztiakin, buratu jakien, abestiaz gain, korto edo pelikula txikia montetzen. Eta horietako ezagunena, zein da? Thriller. Efectivamente. Danok ezagutzen dugun thriller. Thriller? A ver, oso luzidateko ziuel, ez dakizema minutuko sarrera abestia hasi arte. Aurrera pasoko. Osa, bideoklipa bera zan, ja... Claro, 14 minutazo, 13 minuto. Eta abesteak, zenbadekoz? Abesteak bakin gauziko lau. Ja. Baina, pelikula edo bideoklip bertzin honetan, badau 12 minutuen justo bukaeran, ez dakit gogoratzen duzuen bideoklipa. Bueno, bera, sinemara doie bera bikotiaz. Koreografia zatia bai baina. Bai, bera, Michael sinemara doie bere bikotiaz, eta sinemati bueltan, sementerioso batetik pasetan die, hierri batetik, eta hor gazten da jendie, bueno, lurpetik ateretan, zombiak no seke, eta konturatzen da Michael bai, zombi bat dala. Eta hor gazten da Michael... Eta agertzen da umeba de repente... Ez pargat. Bueno, txiko, pues, Michaelen epaiketa kontu kalde batera. Eta, bueno, hemen justo nina behar ikusten monitorian, hierri aldu diela, hor doi edo japi bere bikotiaz, azten da la jende urtetan hierritik, vale. Zer gertatzen da, bideoklip honetan, bukaeran. Bikotiak pentsatzen dauela, bueno, dana amets bat izen dela, baina azkeneko planuen ikusten dugu zelan Michaelek begira da kamarara bideratzen dauela, eta hor barre algara galanta entzuten dugu, ez dakit niretzako nahiko referenti izen da. Bueno, nire haurtzaru... Michael Jackson. Zenaiko bihurre. Joder, Rekal. Michael Jacksonen barre algara, hau, betxu, entzungo dugu, bale? Michael, I love you, Michael. Adibidez. Bigarren entzun dugu. Bigarren entzun dugu. Lehena, cabrón. Ostra, que guapo, Rekal, Entzungo barriro, bale? Lehenengo abestean bigarren entzun dugu. Ez, izen da, lehenengo tartean eta hori bukara emezartu dabe. Baina, bueno, hau izen da, Keisio... Ko. Keisio Ko. ¿Qué pasa, Ko? Michael Jackson eta Fugistaldian, bueno, ustarketa xelebre hori. Bai? Guazen, beste... Benetan, Rekal, Ez boikotean? Ez, bakizu zer gabizien egiten, Rekal. Ni benetan... Osa, da guztan pilo bat, benetan, da superinteresante. Eta da guai botat diolako txiste izlan luzetzen dugu gehiago eta gozatzen dugu denpora gehiago. Vale, egongo gamen amaik akartez. Gustora, buena mandanga. Lo único baten bate afariz, otzitzen ukingo da igual etxe, baina beste lan egongo nitzen. Ez, baina brutal, jarraio. Bueno, guazen gaur, Euskal Herrire bueltauko ga. Takizerekotan gaur mingainen barkatu entzule, baina ezin dut. Eta entzungo dugu Glaukoma taldeko ez dakizelan ahoskatu hau, ze inizial batzu die Gaur ondo zauz Glaukoma taldeko Kalima diskako 9. abestia. Hau ere interludioa da, edo tarteko instrumental bat. Eta Wirka irakurtzen da, baina bueno 6 letra die, W-I-R-D-K-A. Ez dakit, ez dut, ez naz gai zen akronimo horren zentzue zein dan topetako, baina interludio honetan baita ere, mongotzat, bai. Entzun dizengo dugune da, elkarrizketa bat. Telebistako programa baten, indako elkarrizketa bat entzungo datzetik, bale? Hor badeko gitarrie,
Imagineta hot elkarrizketa ezagunen bat edo, Ezagunen baten elkarrizketa, ointza estuko hori, bale? Bale, entzun dungo dugu oin, Dave Navarro nahotza, elkarrizketatutakoa orkeste. A ver, Dave, are you there, Dave? There, hello. Hor dugu, Dave? Yeah. Txau, ne? Txalota. It's coming. Vale, ezagutzen ez duzuen entzako, Dave Navarro, ba, niretzako ezagun egin izan zan, Ink Master programan, aurkezli esana, estatu batotako atzu atxai lehiaketa bazan, eta bera zan, ba, zelan dau, Masterchef moduen, ba, aurkezle jurau, zan horre tarteko zerbait. Masterchef moduen. Vale, eta hori entzuten dugune, Mike Einzinger da, Einzinger, Inkubus taldeko gitarra jolie, bale? Ze bitxikeri dau elkarrizketa honetan? Ba, Mike Einzenberg 2008an, edo 2008 inguru horretan, eskua apurtuean, edo zer pasaiakon eskuen, edo besoetan, ez dakit, exactamente nun, ze dana, nik ulertu dana gaiek, Eta gare bat egon zan, isildu behar dut apurtu bat. Gare bat egon zan tipue, eske, karo, nire gainetik berroetan dau Mike, eta no puede ser. Joder. Shut up, Mike. Vale, elkarrizketa honetan, berbait jendabe zer egiaban bera garai horretan. Esku apurtu egan nien, ba, bera hasi zan orkesta baterako musika komposatzen. Jake bere proiektu musikalin, ez eban, gitarran asuntuei kaina asko mon, ba, hasi zan orkesta baterako musika komposatzen. Eta, karo, orkesta baterako lan eitxiek kristuna da. Eta zuzatu zu bat. Tiponek ekin gaukizton buru orkesta baterako tingla guztizi montetako. Baina eske kontu da tipo hau, dala fisikaren historialari eta filosofue. Joder. Fisikaren historialari eta filosofue. Claro, es físico. Osea, zenbat karrera sartzen dozu zor. Ni puta idea. Dana batera. Ez dakit nondik hasiko. Ez dakit zenbat master. Zu hasi zaiten fisika eta de repente amaitzu zu filosofia egiten. Claro, orduen tipo hau. Y Darrajole ezagun izitia esa parte. Ba, eukindoz bere backgrounda. Eta elkarrizketo honetan ipiniko toin bai, itzuliko txuet zer da bide kontetan. Venga, ba. Bueno, ez en directo, bakarrik gogoratzen dudana. Elkarrizketo honetan, azaltzen da basiera baten, zelan zientzia, oza, bere musika ekoizpena edo sorkuntzak, bere musika sorkuntzak edo ekoizpenak, inspirau izan dan, ez bakarri musikati, baizik eta bere kasuen zientziaren mundutik, eta nabarmentzen dau, zelan zientziak lagundu izan dutzan, esan da, hostia. Hostia. Txartu egiten dauen gauzetatik ikestera. Zientzian, gauza txartu egiten duzu nien, ikesit, no zu ez da? Behartu egiten zaitu gauzak beste erabaten egitera. Experimentatzen zauzen bitaten, behartu egiten zauz, beste erabat bilatzera, arazo horri irten bidatu petak. Hori da, zientzien arluen be, hankasartze bat, da gauza positibo bat, ez? Ikesteko eta hurrenguen akatz horrek ez. Arte munduen, musika munduen, hain ego inflauda dauzen munduenetan, porkatu, ez dakit, txartoitiek edo akatzak ez dauz oso ondo ikusite edo oso mingarri ez idie norbenako ego antzako orduan. Berak zientzak emon notzen ikuspegizia apur bat hortik urteteko, ez dakit glaukomak horregaitik aukeratu dan tartonek, suposatzen bai. Zientzak badeko prueba error hori ez, eta igual artistak igual ez. Bai ez, metodo zientifiko ez, gauzakein, hau erabilikot, ez da funtzioetan beste gauza bat erabilibiot ez, da hori ikaskuntza bada eta gauza positibo bat ez. Igual bilur gehiago, artistak bilur gehiago dau... Bai, dana perfekzionismo ez, dana ondo lehenengo duen. Konfonditeko bilur gehiago. Eta ez dakit glaukomako kidiek hain sakon pentsatu abien nimo duen. Hau dana, nik ulertu izan dana, berak egin nahi izan daben. Jo, nahiko ulertuz. Bai. Dakit, Eta, aipatu dugu Mike Einzenberg musika orkestarako komposatu izan da bezala gauzak. Eta, kompositoretara jungo gara. Hau ezagun edukogu isorretan, askot aspaldi ez da lamendi pasetan. Abarkaz? Musika klasikora jungo gara, eta... Rafa. Eta zelan ez... Ludwig van Beethovenen For Elise abestian... Elisaren zako. Erabilizen da... Aite San Miguel. Sampler moduen. Aite San Miguel. Ostras, jo era brutal. Aite San Miguel. Beethovenen For Elise edo Elisaren zako pieza hau erabilizen zan oindala 20 urte. Nash, estatuatuetako Nash raperuan aiken abestia egiteko. Eta, besterik gabe,
tartetxoa jarriko dugu. Bai. Osea, abesti hau egia esan, merezi da. Ostras, ez dugula maitzi hau tarte. Bueno, hau ez da Beethoven. Hemen dugu bideoklipan sarrera. New Yorken gaude. New York. United United States of America. Epa, pianillo, Hor da Rafa. Qué guapo. Fondo nortzuz dugu, Elisarentzako piano, Piano. Anton Mari, apunta hau, Elisan ipintzeko. Anton Mari. Aleluia, Ostizak emon bitartien hau ipini eskero. Enbio izorako Elisa eslan da. Elisa full party. Ez, ikina holan abestu eta Elisan. Gospel. Goro. Jurreta gospel party. Anton Marik. Bueno, Elisa kontuek. Anton Mariah. Merry Christmas. Regal. Bueno, Elisa kontuek alde batera itxite, eta ni etarte luze hau, alik eta laburren nituko asmoaz, aurrera ingo dugu. Baina, sigabaiz presidente de puta. Bai, hijos de puta, nieko kristolan. Rekal, benetan, dabela superinteresante, nina Filipetan, zure sampleatzenak die brutalak. Bai. Bueno, orden, Elisa kontuek alde batera itxite, joango gara oin, bideojokoen mundure. Gamerrak. Eta hemen gamerren mundure etorriko ga. Baina, old gamer, no millennial gamer, ez. Old school gamers. 8-bit gamer. Kantero. 8-bit gamer. Kantero. Biziznan jendi, ja? Kantero. Kastiegie da. Ostra, kantero, Kantero baino, Opa, koki, besarkada bat. Opa, koki. Kantero baino horretiko. Eskerrik asko zure zigarruek, saltzearen 20 zentimo gaitik. 20 zentimo el cigarro. Oso gautezien. Bueno, old gamerrentzako. Bueno, entzungo dugu bideojoko baten soinu oso ezagune eta ja gaizarien asmatzeko ze bideojokutaz gauzen berbaitzen. Pac-Man. Alright. Weke. Zirrek arrapatu dao. Hemen dekogu Pac-Man jaunaren. Bai, arrapa bot, baina eske lehen ikusetelako irudi bat. Bai. Baina mitiko, ez? Pac-Man, ez? Pac-Man jokuen, badauz hainbat soinu. Ez? Famatuena Waka Waka, bera mugitzen da nien. Waka. Bueno, Shakirana da igual, gizio. Ez Pac-Manena da. Plagioa. Eta, bueno, ez dut lortu soinu hau isolatzie. Ze, badau beste soinu bat, osea, Pac-Manen dau Pac-Man, hori gaztaie, eta hori dauz mamu batzuk. Bai. Zuk mamu bat, osea, mamuek normalien janiten zaitu zuei. Zuri, Pac-Man moduen. Baina, bola handi bat jaten dozu nien, zuk aldozuz jan. Mamuen. Bai, hori da. Osa, uren atzetik alzara junda, jan. Paintballa janda, eta mamuen atzetik jun, mamu bat jaten bazendun, ite ban, esarata rollo, osa, ez Waka, zan beste soinu bat. Waki? Bueno, total. Al revés igual zan, ez? Ez dakizak, zan, baina, bueno, talde batek... Akau? Joder, ¿se gusta su eso? Jose Chubale. Perreto. Asiertxo etorriako gaur, Asiertxu. Eta bueno, bideojoko egaz garraitute, Guitar Hero jolastu izen dugunok, ezagutu izen genuen, edo, ni uste Guitar Hero historiako jokurik abestirik famatuena, parkatu izen zala, Dragon Forcen Through the Fire and Flames abestiaz, esan, una puta animalada, etxien zure plastikozko gitarriaz hau joteko. Zagit inoz, jolatu izen dozuen Guitar Hero. Nik ez baina entzun dedeko eta ikustieko azbidizue gentie topera, hor botoi dana sakatzen. Osa, hau zan, besti hau zan, la creme de la creme. Hori, entzule klasikoen entzako Guitar Hero, botoi batzuk bizien da ritmo jarraitu, ez? Hori da. Eta hemen deko gitarri eta opera. Hemen ja sogatzen zine. Esto es el quien soy yo del karaoke, baina Guitar Hero, ¿no? ¿Quién soy yo? El Pimpinela del Guitar Hero. Bueno, beste honetan parkatu. Badauz, bueno, hainbat moztuko du momentu bat, Badauz, hainbat... Aldozu bajatu beguru. Bai, moztuko. Bai. Eta bajatu... Porque tengo recursos de técnico, claro que sí. Orduen, hori, joko honetan, bueno, talde hau Dragon Force Power Metal moduen ezagutzen estilo esan,
gitarra tras gitarra, demora guztien gitarra atope gitarra. Eta bideojokun kutsu bat badeko, Sonic eta taulako bideojoketako musika bada, bai. Acelerau eta... Bai, apur bat oin dumpster erabiltzen da moduen, baina egei rockan eta heavy metal eta heavy baladan, ez? Ba, bueno, besti honetan... Espidiko esan bastante... Gitarra soluek hasi baino lehen, bueno, edo hasten dizen bitartien badau tartetxo bat nun entzun gaiken, zelan alegin du dien Pac-Manek mamu bat jate ban momentu hori, soinu hori kopiatzen edo sampliatzen. Ez da, sampliatu bertziona indabe, baina bueno, ni sample modu sartu indot, ze ikutua da, detaietxoa da, entzuten duzun egituz. Eta aurreratuko dut, tartetxo hori entzun alizetuko, bale? Rekal in deep waters, Bai. Sakon. Musika asko entzuten da honek, Bai? Larre. Eta hor deko, Larre. Ja, Pac-Man. Eta hor dago, Pac-Man. Bai. Hor dago, Eta bueno, hor dago, ipiniko beste behin. Puntada finegaz beste behin Rekal sampliatzen. A ver, Rekal, es que la has clavado. O sea, hola. Bai. ¡Qué pelotas, cha! Es benetan gabizela, ni gozatzen hau pila bat azier, O sea, nik, inok ez dau preparatu, inok ez teko lako informaziorik abestian. Bai, baina YouTube. Baina benetan, sampliatzen da puntada fineko tarti. Beste tarti idea puru bat, grosso modo, barragarrisek eta baina sampliatzen da, ondo hilaute eta ondo pentsatu. Segaitik uste zuen atorra bi hastien behin edo hiru hastien behin. Kaso honetan, hiru haste pindoz, esan dut, guez aguantetiarren pentsan, baina bueno. Denbora da, belako, azterako materialik ez dekot. Baina bueno. Urrengoen Josetxo dator, Josetxo dator. Orduan ezin izango naz, etorri. Juancho ez datorrik orduan. Bandangita gehiago dekozo? Bandangita gehiago. Venga, bandangita. Bideojokoen munduen jarraituko dugu, eta nola ez, bideojokoetaz hitz egiten dugu nien. ¿Qué pasa? Zeran esatko etorriko burure, gure laguntxo hau. Gure Italiako lagune. Bibotes. Gure Fontanerua. Iturgina. Parmako Iturgina. Eta bueno, hemen dekogu, bueno. Igual da... Clásico. 1985 atara eban, Nintendo 64, doze konsola zan gara jartakue. Bai, izan alda. Eta hemen dekogu, bueno, Super Mario musika. Da, abesti bat, ez da nago guztiz polite, harmoniko izan da egun. Baina, oso nostalgikoa da, eta oso... Eta agradable, bai. Bai, agradable, bai. Siesti botako modu nigu. Oin esan duzu, ez da guztiz harmonikoki erakargarrize, behitu, topa bizen dut, Lucky txaban, Nik trikitiziaz joten dakizen, ekizen bat bai, eta jotamen de puta madre, super bai, bai. Mario Brosena, Bai, dantzari egun baten, bai, parkatu, Rekal. Justo oin, aipatu duzu zelan, igual ez da, abestirik erakargarrizena duguna, baina, bueno, buruen sartzen jatun oietako da, ez? Lucky bai, da, totalmente. Lucky, nuntza Lucky Dub, edo Lucky Dube idazten da, Sudafrikako musikari bada. Eta, bueno, reggae inguruko estilotik, ez nazale egin du zehazten, ze estilo iten jaue, baina, bueno. Atara eban 1900 eta amairuan Different Colors abestia, eta erabili eban Super Marioan doinu ataltxo hau bera abestiko estribillo eiteko, bale? Vale. Zamen deko Lucky Dive eta Different Colors. Pura salsita modo txe, Bai, hostia, se motxe. Osa, estilo atletik oso anitza da besti hau. Zain badoi erregera. Un reggae, bai. Vale, Seona. Lubi da. Bueno. Ostra, baina intrue, ke kurrau, Osa, sartu enbida kanta baten, Bai, eta aldatzen dago apur bat, Baina, notetan da Mario. Bai, Mario Fontaner. Eta, bueno, besti berdinaz jarraituko dugu. Ze... Lucky Dive hau, 1993 inbia izeban bezala. Cocoa Brothers
Kokoa Brothers? Kokoa Brothers edo Kakao Anaiak. Kokoarra anaiak. Kakao Anaiak. 2000 urtien atara bien Super Brooklyn abestia. Super Mariotik Super Brooklyn. Eta hartu da bien Super Marioko bigarren ataleko melodia hori. Se desberdina da. Hau ez. Hau. Oh! Hau zen ja. Bajatzen zan nien tuboetatik bera. Ez? Hori da. Tuki. Kokoa Brothers sek hartua bien bigarren tarte hau euren ja estuten nuke, Super Brooklyn abestian oinarrize Ke guapo, vale? Eta mendeko gu Ole. Gaina honek base moduen ipindik, Ose, ya está versión ote La triketa más zaie badauz jokukos pibas soinu atzetik. Clean, champona, Salt Point. Honetan neti sartu dabe. Esan ez Super Mario hori inotxiek ez duen referentzi, soinuek, izena... A ver, parkatu, baina norri izen da soinui, oza, Mario Broseko soinu ingenieru, oza, horrek, oza, deko... Yo amendeko tapuntaute. Bai, no me jodas. Bueno, venga. Ai, soinu ingeniero ez dakit. Abesti izan sortzaile deko. Vale, soinu ingeniero niretzat. Soinu ingeniero. Bueno, esango dugu... Sortzaile, musika sortzaile edo ez dakit. Diseño abena hori abestize horretarako. Botako dugu iruko bat, zelaiko erditik atzera begire, eta sako dut... Pedro Mario bengochea. Koji Kondo izen zala. Koji Kondo? Y ahí la suelto, y si no, que venga las GA y me diga algo. Que venga Ramoncín. Y me diga lo contrario. Eta bueno, Super Mario kin bukatzeko. Super Ramon. Entzun duguz Super Mario jokuko efekto ugari. Eta geratuko gara bakarrik, honekin, ¿vale? Venga. ¿Vale? Champona. Amedeko Super Mario champona. Vale. Copyright Monikas. Mierda, non daba beste abestiz. Junjako. Junjako abesti. Bueno, bitarte, baina zuk ese Game Boy ukin zinun. Game Boy Pocket, Game Boy... Nik lehenengo ukina bena... Game Boy Color izan alda? Nik ukina bena izan zan... Color, ez da Color horretik beste bat egon zan. Nik Game Boy Pocket baina transparente ukina. Nik ukinan harinau bat, ni osabiek dona ustena, hori zan nire nengoko bideojoku edo, eta zan Game Boy baten moduko, baina zan grise eta niko oso potolue. Game Boy originala da hori. Game Boy bat, baina ez dakiz. Hori da hori zan lehenengokue. Ba hori izan zan... Horrekoen saltzen die, bastante... Bueno, karo, ez dakiz. Saltzen die, ondo, topokot. Nik bedeko bat etxien. Igual bai. Nik bedeko etxien, baina hau, da hain humeles, baina... Humedadiaz, galdu da pila kolore, zetasunez. Nire moduen Game Boy transparente. Es que hori zindu saldo, zian puto asko que flipa. Baina erostot zu jendiek, badabil? Bai. Baina, ez ba. Behin ju nintzen azoka baten nire trasto saltzen eta lotxa mostan. Hori saltzi, ez dakit oparitu neban edo txiendo. Baina bai da gauza bat, nik ustot ikonikue, oza, 80garren... Grise izango zen gainera. Grise, mitiko grise. Es que esan botoi morauekin. Zuri gris, botoi morauek eta pantalla san berdie, esan txuri beltz, san berde beltz. Igual. Es, o sea, calidadie, garai hortan un niño pantalla... Bueno. Baina hori, izan, 80garren amarkadako referentes, horkuek garen edor bizi zen garen on, referente bat, ez? Bideojokuen sorrera eta... 2000 urtetik aurrerako, Igual, bai, baina gure garaiko igual bai izen zien gure lehengo referentziak, ez? Bai, ez? Nik usto bai, ez? Nik usto 2000etik aurrera seginela horrek... Playakin, Playstationa... Bueno, eta Game Boyakin da, ez? Nik usto 2000 aurretik igual estatu batetan bai egongo zela, baina guk usto hortik aurrera. Gero duzian Game Boy Advance, Game Boy Advance SP... Bueno, gero ya, bai. El irónico o paradójico Game Boy Advance Girls Edition. Girls Edition, Game Boy Girls Edition, o sea, ez da, o sea... Es que Game Boy da mutil, ez? Jolastu mutil eta neskako. Bakarri zien eskantzako, o sea, mutil entzak. Telita, tela. Game Boy Girls Edition, o sea, juega chico, chica juega. Pero hoy las edición chicas. O sea, juegan los chicos, pero hoy las chicas. Juego de chicos, edición chicas. Ah, vale, pues bueno. Bueno, bai, baina Mario Bros benetan referente, 80garren mendeko eta 2000garren urteko. Mario Bros edición carpinteros. Solo para con bigote. Bakizu Mario Bros dala emigrante bat? Ba, italiano, Italo-americano, Italo-americano, Gauri da. Italiatik Ameriketara jundako iturgina. Baina jatorriz
Hemen izango zan, gallegu edo lan. Hemen izango zan marrokixe. Jamete. Hemen fontanerue gallegu edietu. Jatorriz baina, japonara. Osa, guraso japoneko edi. Claro. Marionak. Bai, bina dau pasaute. Bai, bueno. Osa, sortzaile japonesa. Makinas, tío. Es que japonesak... Orduen, Mariokin bukatzeko. Charlie XCX. XCX. Produktora, ez dakin ordan. Ba, bueno, zutila bizen da, ez da bere oinarrirako hainbeste trasto erabili. Orduen, gitxi geratzen da, bai. Orduen, Charlie XCX, Boys abestian justo, Gen Boys, egon gaberretan eta baitu. Boys. Boys da abesti zen izin burue, eta emakume baten ahotzen zungo dugu. Eta bideoklipa honetan ikusi nahi duzue, ba, bueno, estatu batuetako famatu asko agertzen di bertan, euren gauzak egiten. Baina, abestu honetan entzungo dugu Mario Broseko txampon hori estribillo zier, bale? A ver. Eta bueno, estribilloen erabili izen dan errekurtso bada. Eta hori izen da. Eta bukatzeko, ba bueno, gaur... Amaitzen gabizia benetan rekal. Jo, nik ez dugura amaitzi hau, Gaurko azkeneko ekarpenarekin noie. Hemen ja adarra joten hasi die. Ez, benetan gabiz, Serizuen gabiz, Serizuen gabiz, benetan. Ba bueno, ba bidiz honetan ikus... Ez que pasten dau inkomodo zetik pentsetan dau, dabila luzetzen asko, baina benetan ni oso komodo dau, entzita. Arrakik baina hola beste bi ordu. Bai, benetan, Vale. Orduan goiez gaurko azkeneko ekarpenakin. Eta entzungo dugu lehenengo, bueno, esan digun lehenengo eta behin, bideojokoetatik urtengo garela, baina sartuko garela, oin bai, marrazki bizunen mundure, eta honek garriko dugu. Ez que ikusi, nik badak eta apurtxo. Bai, apurtxo bat, bai. Eta gustaina eta apurtxo bat. Venga, ai. Doraemon, katu kosmikoa. Ai, bazau, Ez, karo. Nik esan dut. Justo esauzu, letrekin batera, Karo, ez que ni jakin da. Ni jakin, ni... Zu bilboko, Ni ez bilboko. Prestinto duzu? Prestinto. Ba, bueno, abestia epinio, bueno, kutsu nostalgiko hau programara ekarteko, baina ez da izango Doraemonen sarreroko abestia sampler moduen erabilizen dana, baizik eta atal bakoitzeko hasieran erabiltzen den sintonia hori. Ordan entzungo dugu orain gazteleazko bertsio bat, parkatu ez dut aurkitu euskerazko telesa batek, atal bateko tarterik, beraz, entzungo dugu... Eta japoneraz bez? Japoneraz, ja, así estamos locos, ok. Ordan, entzungo dugu... Entzungo dugu atal bakoitzien egun horretako ataleko izenburua esate bien atzeko musika, bale? Vale. Altutxo ipiniko, zein da, bederatzi erren kanala, ez? Bai, entzungu berriko, bale? Neskato robotikoa. Vale, baina kuadrilla, zentremonos. La niña oso barri garri zedo la niña. Baina, tikititin. Atzeko hori, bale? Venga, ba. La niña robot. Geratuko galenengo, lehenengo tuti, nota hoiekin, bale? Tinkin. Eta nortzuk ekarri doguz gaur programara honekin bukatzeko, ba, bueno. Justo eta Cristina. Ez, baina perfectamente izango zien talde honen kide. Zekarri duguz beste behin txilmafiako lagunek. Juezaten Pancho eta Peio, baina... Baina, justo eta Cristina, ba, bueno, invitate zauzien aiosu nien txilmafiako lagunek ezagutzera, zer ikuste ondo erongo zinen, la? Lehenengo esagutu bihos guk, zuri presentetako, baina bai. Baina, bueno, itxiko zaitxuet, gaurko programakin bukatzeko... Pichulari. Doraemon, txilmafian Doraemon abestiakin. Ba, eskerrik asko, rekal. Eta, bueno, raituko
dauku berretan, lehenengo aldiz entzun arte Doraemonen erreferentzia hori, eta ero ya txiko zaitu eta ez dira. Perfect. Nire aldetik, placer bat izen da gaurko tarti hainbeste luzetu Alizetiez, beti geratzen como con ganas de más. Benetan, rekal, placerra guri izen da, asiertani, egongo ginen beste guztubi, eta ez da bromi benetan, nire utxeat esanpleatzen munduko, Laixiarre irrateko tarte kurrauena eta interesgarrizena. Por supuestísimo. Egize da. Ba, mila esker ekipo, behitu hor deko gu. Hor ja moldatzen dabe, baina hor dau Doraemonen tartetxo hori. Pitxulari. Nobitak deko kanzer, Doraemon da pelutxoa bakarrik. Admitidu ya bada ordue. Egize da benetako historizia. Ba, bueno, sin más. Hau izen da nire ekarpena eta besterik gabe txiko zaitu eta Chill Mafiako lagunekin eta urrengo aste arte kuadrilla. Tú a tu rollo que a mí me vale, tú a tu rollo que a mí me vale. Tanto tienes y tanto vales. Si quieres un tiro te daré un par de. Pero pilla birras que aún es mediodía y no nos queda priva. Amar tú de partida, ya que mate. Y de música cao andita hasta que chiquilla. Yo no soy cantante, prima, tengo duende. Os mató a todos, hacha y serpiente. Mi niña estaba muerta hace bien de. Y empezamos a hacer esto pa' moverte. Yo soy la manzana, yo nací cabrón. Soy el orencero, te traigo carbón. Soy la fantasía como Doraemon. Te lo destrozo como Doraemon. Yo soy la manzana, yo nací cabrón. Soy el orencero, te traigo carbón. Soy la fantasía como Doraemon. Tengo de todo como Doraemon. Bueno, hemen izin dugu sampleatzen. Juan. Hemen musikak nahaztu dira, guztiz. Amigos. Hemen izin dugu musik entzuten gabiz. YouTube egin usteot, jazta moztu dugu. Bueno, beste barik, hemen izin dugu erregalen eskutik, sampleatzen tartie, benetan tarte oso elaborau, benetan, hainbat referentzia eta lotute eta oso interesgarritxe. Benetan, guke asko gozatu dugu, eta uste guen zuliepe asko gozatuko abinela sampleatzen tarte honegaz. Por supuesto. Eta beste barek, ja maitzen jumi gara, gure Laixi Hartzen magazinen 22. Saiu egaz, bigarren denboraldiko 22. saiu egaz. Eta horretarako, amaitzen juteko, gure lehiaketan tartie eskainiko zuegu, dara Laixinger. Juantxu frioleri fosfa, zisoleri zamene, ainolari, trainolari, Juantxu trebol. Imigu, Peru. Imigu tarte honen transkripzioa, Urduri pinida. Imigu tarte honen transkripzioa, egunien entzuten dut, era desberdin baten, zer esaten dauen, eta ze letra dien exactamente ahoskatzen dauzenak. Eta egize da, entzuten dala pilo bat, gero eta gehiago. Nipe, espero nagoen pertsona asko hasiatez abesten Juantxu Tri oleri fosfarsiz. Oleri saman, Beretan, ja, himno bat. Samene. Beretan, himno bat bihurtzen dabil, Laixi errati zen himno bat, eskertzen dago, ganea Kristina botza izeti ez, gure Laixi errati zen erakusli ez. Bai, hori da. Hori da. Eta beste barik, Laixinger lehiak eta bakizu eslan funtzetan dauen, harinako hastien be okin gainun, gure abeslari eskutu bat, eta bueno, lehen da bizi, entzun da egun harinako hasteko abeslari ez, teniko? Oso ondo. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. If
if I was a sculptor. But then again, no, or a man who makes potions in a traveling show. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down your words. How wonderful life is when you are in the world. Honek, ez tozku referentziari gitxi, baina aslako abotz iturritxe dekon, ez? Benetan bai. Bai? Lausper. Bai. Abotza, sakon bota da. Hau izen zan... Everybody! Beste iruko bat botako dut, ez dakit Elton John izen da entzun duguna, besti ze? Bai, puede ser. Kosan izen, bai. Zu badinozu zuzara ditu hemen musika kontuetan, Elton John da. Elton John izango da, eta beste lan aldatuko Wikipedian eta jazta. Hori da. Baina Elton John ez da gure abeslari izkutue, beste bada. Hori, bai. Odino ez dakigun ordan, eta bueno. Zentzu zien aukerak. Asier, kompromisu baten ipinen, ¿sabes? Bueno, jakin deixuen, Elton Johnek atuera dela azken alizen Dua Lipakin abesti bat, Cold Heart izeneko, Nahi kondo da, hola. Bai, egiz izan. Osa, ni bakit, gora etorriko kidiek ziela lau aukerak. Magal, uste dut eskinuz zabaldu aukerak gure WhatsApp taldera. Zemen ikusten dut, Mikel Merino, uste dut hau ez tala izen, Mikel Erentxu, Osa, aukerak bai esan genyu zen, baina... Txarto? No me fastidies. Ez dakit, igual gure barne taldien, barne antolakuntza taldien, bai zabaldu genyu zen, baina usteot gure entzulien WhatsApp taldera eskinuz lapota. Zelan igertu den gaur, gure emakumeak ez dira programa datoriz gauza. Instagramen edo zabalduko zan orduen. Hankamotz gelitu da, Bueno, horretarako, igual kagau dugu, kagau dugu. Hemen degot. Bas dugu, Ez ginu zen zabaldu, baina bueno, bota ginu zen uste dut sare sozialetatik bai, eta irratsaioen bertan be bai, así que bueno, aukerako kinyo zuez. Partaitza, benetan, nabarmen aukinio enguen, papeleta pilo bat jaso duguz, eta garrantzitsuena dana, audizio bitartez jaso duguz, erantzunek, jaso duguz, hainbat. Elegante. Orduen, oinokingo dugu aukerie, zuen berotasune gure erratizien zenditzeko. Baina lehengo, aukerak, bota ginuzinak. Abeslari diskutu, A. Katalin, gora etorri. B. Magali, gora etorri. C. Mirari, gora etorri. D. Julene, gora etorri. Gora etorri... Katxalin, Magali, Mirari, Julene. Horrek izen diez, gora etorri bakigu, gora etorri taldeko abeslari bat dala, baina zeinote... Oietako zein zengote da. Orduen abeslari eskutu epini dugu, eta oin, entzun nahi guzen, gure entzulien audizuek, ez? Venga, ba. Oso ondo. Banan ipinikus edo danak jarri zen? Banan. Da, komentakuz, zuanetik. Bai. Aste honez kutuan Katalin Magali, Mirari ta Julene dudatan nabilni, aukeratzen behar dira nilango abilbi, autua Magali da, ai, ibili ta ibili. Bueno, ¡aupa, justo! ¡Epa! Aztionetako sosketa bertan bera itxiko dugule eta justo merezi zen dau. Baina ez boleto doble, oza, boleto? Ya sari globala, ya... Sari globala beretzat, Oza, bai, oza, ya... Ego, ez dakit... Amaino bierko dugu, ez dakit sosketan urtengo badan bera, baina ez ba urtetan be... Sartuko dugu. Bi papeleta, eta toketan baiako 3 papeleta. Venga, sartuko. Bertzotan egin mozu ez 3 papeleta. Sartuko duzu hain bertan. De serie. De serie.
Ez bi, eta toketa mehatzu 3. Venga, ba. Hori, benetan, justo, beti izaten dutzu bardine, ez da pelota bizitiarren, eskertzen dugu, beti jauzor, laixiarratizien entzuten, beti parte hartzen danien, gainera auditzuek bialtzeko eskatu eta bertsotan bialtzen duzkuz ganera, osea, jo, la hostia zara, justo. Bai, benetan be. Entzungu urrengo erantzun... Hau laburtxu da, baina, bueno, entzungu. Ia, ba. Venga, ba. Iepa, ia, herrigora lortzeko magaligora etorri, esangot. Epi, nori izan dugu, hau? Hau ezagune. Urbileku ez da, baina ezagune, bai? Ezagune da. Honek kostalde inguruko izango te da. Ez da heltzen kostaldera, baina kostaldetik urbilek. Bai. Beste barik, bueno, eskertzen dugu, ez? Beste persona bat, parte hartu dago, eta gainera audizioz, entzun dugu bera botza hemen, zue pentsuzue. Hau da gure izarri eskorra. Izarri eskorra. Urrengo audizio ipiniko teniko. Venga, ba. Zaude eta gertu. Nor dau? Zarri ezue ba, Madre. Bueno, azte honetako laixingerra, zanda, gora torriko, Soldari, magali, banoa, kaletan zehar, dikitri. Makisio aspaldin jäneenik, mutta nämä spanata. Sellainen humonitseni, jo, ei siinä me terrible. Bueno, humonitsella vähän sellainen, kottuetaan, hostynne, kun se huetaan, mutta mennä. Bueno, erantzune bota da, dugu postoia, ez? Honi ganea, entzuten alez, aixik emondotxe iparraldetik, ganea entzuten aixi horre. Ego aixi, nik uste dekola. Horri nizari, mordu, esan da, aixinger eta, musiometroa eta, esan da, bai, dalak entzuten joz nik, esan da, barri estatitiskitekak eta, esos. Baina hori, da partatzen duzun du niri besarkatxu bat, justo, eta izarrota, dio, audizioak eta betzuzuz da, esan da, eguen nepe bielu labur bat, Labur, bai, si me gusta. Zai asko inda. Ia, burro nire Labur, dice. Hola, ba. Un beso, guapos. Kristo parafadi bota da, baina erantzuni bota da, ni... Bai, esan dau. Irurok bardine esan da, nik uste. Irure bardine? Magali. Bueno, mongo txegolako tensiño radiofoniko bat. Tensiño radiofoniko bat, mongo txegu, zetik ez dugu topau erantzuneko audizue, parkatu Magali. Badakit, behali dozule, baina galdun jaku. Arazo teknikoak direla medio. Bueno, orduen ja, honegaz ja, erantzune bota duzu, asier gure barik. Spoiler. Zerako tontu, asierrek emondotxen tono bajero honegaz, bere bajeri emongo txegu. Eta erantzuna da... Ez, lehenengo txaluek, erantzune, eta gero... Engu ja txartot guztiz. Oye... Eta gaurko astenetako laixingerra da Magali! Ba, niko ine ja dinamika solo honegaz jarretzeko tono bajeru emogotzetu. Vale. Oine irabazlie larrei emozionau barik esango dugu. Vale. En plan emo. En plan emo, hori da. Vale. Zu katarako zu Oier, guztu ataratia, nik atagot. Bai, se letri hobeto zen niri da eta igual ez duzu urertu. Venga, ba. Bai, hobeto zu katarako. Bueno, modo bajonero, oine mongo dugu, benetan gure abeslari izkutue asmatu zuen artie, mongo dugu papeleta doble bat, irabazteko ze irabaziko da bie. Errigorako otzara polit eta eder bat. Otzara polit eta eder bat irabazteko aukera izango dau, eta boleto doblie, iamairako susketarako. Beste barik, zelako sari polita eta... Hori da, ostra, botzo negazio bela... ¿Laixarri ratien o Radio 3? Radio 3. Radio 3, donde los elefantes sueñan con la música. Bienvenidos Turbo 3. No, baina hori Turbo 3 ya tiene otro rollo. Beste barik. Ile amaieran, mongo dugu, errigorak eskiniteko otzara eder bat, hainbat produktu gaz, eta papeleta doblie erungo dau. Papeleta doblie. Honek, ondino ez dakizinan. Ez da irakurriko horrekal, nik esango dutzut nordan, hau da, itziar...
Itziar. Itziarko itziar. Itziar arrasate esango neuke, baina begituen diot. Itziarko itziar izango te da itziar arrasate? Aupa, itziar. Itxakinat. A ber, segundo bat. Gure irabazla da Itziar Arruarte. Zoritxonak Itziar Arruarte. Arrasate. Itziar Arruarte da gure irabazlie. Boleto doble erungo dau, errigorak eskainteko otzarantzako. Eta mendeku gure telefono zenbak izia gordeta. Gure oso apuntau, da mikrostetik botaku edo gure oso apuntau eta entxufauko asuntu hau. Ez dakit nemeti dituleken. Sortik ezin da ditu, zure telefonoa? Nire telefonoa, bai. Ba, zure telefonetiko biena, izango da. Eta hori, bitartien, urrengo aztien parte hartzeko bai, eukin kontuen gure telefonue. Eta gure telefonue da 654 03 77 Venga, rekal esan barriro? 654 0... Etxal. 654... Ez que dislexio nagor. 654 0 behatzi lau. Oso ondo. Eta jeunetako sarise izango da, errigorak eskenetako otzara eder bat. Bai, Kriston otzara... Elegante, punto. Sin más. Bueno, deixe presteko, ala? Bai. Venga, a ver. A ver. Bajo txuntzuten da. Bai, bajo txuntzuten da. Bai. A ver. Bai. Zer da? Aupa? Itziar. Itziar? Itziar Arruate zara zu? Zantxuten. Baupa, Laixiar irratitik deitzen dutzugu? Haupa, Itziar, bueno, gure Laixinger lehiaketi irabazi dozu, así que bueno, boleto doble bate erungo zu, rigorak eskainiteko otzara bate eruteko, eta jarazo tekniko edeku zoina botzagaz. Bueno, hartzen dauen asunto hau, bestela barriro saetuko gara ditzen, A ver, Itziar. Bai, izan. Entzuten dau. Oin entzuten da, Ia, que pena, mondo, kendu otzegu hemen jubillo dana. Bueno, barriro esango dugu, Itziar. Irabazi oso gure azteko Laixinger lehiaketie, asmatuzu Magali dala gure abeslari eskutu, eta, bueno, esan moduen, errigorako otzara eruteko, boleto doble irungo zu bileko sosketarako, Itziar. Zondo, eskarrik asko. Zara izango zu ba Itziarreko Itziar, ezta? Ez. Nungotarra zara zu ba Itziar. Hernaniarra. Ostras, bizer guezu Hernanire. Bai, bizer bertara goiz, así que kontu zibile, Ze penaz jasture otxara tokause, agendu nerun Hernanire. Claro, bai, directamente. Baina, bueno. Bai, bizer sagardo festa deku. Eta, zelan ba, hartu zule, zelan entzun dozu, Laixia irratize edo, Itziar? Ba, ezagutu nun Eulen bidez. Eulen bidez? Bitu ze ondo. Ostras, gana konektaute, Bai. Bai. Jo, eskerrik asko parte hartziar benetan. Bai, zuei, aukera ematearen. Euskal Herritik zabaltzen gabiz antza. Bai. Beintzen zosketa datala, Eta eskerrik asko benetan. Oye, Itziar, bueno, oine adi egon, ia maiera nengu sosketa erraldoize, eta horre sosketatuko dugu erraldoize. Eta horre sosketatuko dugu, hori errigorak eskainteko zara eder bat, espero irabaztie, aukerak badeko zuz Itziar, así que beste barik eskerrik asko parte hartziarren. Zondo, zuei. Hala ba, venga, Gabon. Jo, Hernanitik be. Ja, imperio bat gara, Eta eule gaitik. Eule gaitik, hemen dana daulotute, bai. Jo, benetan be. Bai, apurke bagoiez gure frontera zabaltzen, izorta honetatik, txiki honetatik, bagoiez, mugak apurtzen, arresiak botatzen, eta Laixia erratia zabaltzen. Egoaldi ondino dugu konkistau. Eta eskarrak emon biogu gure patrocinadorari, zetik azkenien jendeik parte hartzen dau, sari honegaitik. Hori izan da. Bai. Bueno, eta jarraitu biko guzetik, ja, amaitzen junbi gara be, baina... Bi ordu daroi guz, eta itxoina, ber. Kampaiak entzuten dugu, oine oikoa da moduen, oine izango zan, entzunko gainun, urrengo, aste honetako, abesla diskutue, baina, proposamen badeku, justo gezkeintxe gainera, hori da, hemen apuntaute okin jot, ze, justo gazgeatu gara, hau irratizien komentetako, entzule guztientzako, bantza, justo urrengo hau idatzi osku, gaur deskubri dut kantari eskutu bat jurretan. Frantzesez kantetan dau. Emakume senegaldarra da. Eleiz kantu bi eskaini deuzkuz. Nire ustez oso ondo kantean dau. Nogaz komentauku,
Ba, bueno, gube justo gazipine gara kontaktuen, eta, bueno, persona hube isortako izina, ez dakigu oso ezagune da, baina, bueno, igual ezagune ingo, gure irrati honetan abesten ekarrizkero. Laixin garrera bekarria. Así que justo, idatzi otzugu WhatsAppez bebai, baina irratizia entzuten egon goza seguru, eta, bueno, pasai guzu bere kontaktue, edo bere audizio bat abesten odan adalakue, eta gure laixingerleaketara ekarrikugu. Abeslari eskutue. Edo nik baditu zeire, edo... Hori da. Edo ikusiko. Ainondo kantetan badau. Hori da. Da eskerrik asko justo, proposamena botatiarren, apurua zabaltziarren behiz hortako... Ba, ez dakit, kontestu edo. Beste barik, aurrera juteko, aste honetan be laixingerleak edo okingu, oinguen be papeleta doble irabazteko, gure ia mairako zozketarako, así que, bueno, entzun egun gure abeslari eskutuen ordan. Peru kokodriloa, aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, poko joguro joa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste kaldera noa. A ver. A ver, hau izin da, gure abeslari eskutu, benetan, ez dakit, apurua jokoso, abestu da, apurua, Bai, abeslari izango eta da igual. Bai, ez dakit, igual barriro entzun biku, ez da? Nik uste barriro entzun biogule, eta gainera abotza ez dakiz haitik itenate oso ezagune. Zuire iatzu egin apurtxo bat ezagune abotza? Bai, super. Bai, ez da, nonos igual, hostias, igual irratizen nonos entzun deukin jogu. Bueno, barriro entzungo gu? Bai. Venga, ba. Peru kokodriloa, aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, poko joguro joa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste kaldera noa. Epa, zelako biziposa doa, elefante Martin, tiki-tri-trin. Zelako biziposa botetauen, olako... Hau da gure kompetentzia, bakizue? Hau abestia, hene kantakeko kompetentzia da. Bueno, gure nire. Gure hori, gure... Mikrofono he biztu igual, Rekal, albada? Badau, hene kantaki kompetentzia diteko beste... Kantu kolore, honek kantu kolore ditzen. Kantu kolore. Pakaina gura joa. Ai, hone die los de... Ai. Dekin abestia tipo country... Uxen, alda? Eta zelan da? Super kutri, parkatu, Parkatu kantu kolore. Ez dakit, izan dela. Bueno, izilduko naze, agian laixingerrako bielko komodinen bat, eta... No voy a hacer más. O sea, le das la categoría de comodín. Vale, ya está, ya parkatu, ya le he liado. Vale. Ya está, ya ezin dutxegu eskatu. Bueno, hau izin da gure abeslari iskutue, bueno, oin emon pista batzuk, baina beti izaten dugu moduen, Janginen mozue gure abeslari iskutu esen jan, bakizue, WhatsApp ez idatzi 652-0-6-7-9 zenbaki zen. Alba da posible bada audizioz, benetan beti izaten dugu moduen eskartzen dugu zuen abotza eta zuen berotasune gure irratioetan egotie, eta aukitie, da eskaintzi bai. Da bestela, bueno, sare sozialetan, badeko Twitterra, Facebooke, WordPressa be gure webgune ofiziala dana, TikToka hau dinozteko. Bueno, sare sozialetan, YouTubeko iruzkinek be ipinaldo zuez, baina bueno, gure eskertuko gendu, albada WhatsAppez da audizioz bialtzi, zuen abotzak bertan okiteko. Eta argituko gune da, gure abeslari iskutu dela Garazi. Hori, argi... Vale, eske... Argi deko, ez? Garazi da, gure abeslari iskutue. Hori argi txiku entzulentzako. Garazi asko dauz munduen, ez da? Bagu gaur... Lauzena bat, bai? Lau aukera. Doni bane Garazi? Isileke. Bai, dale. Ez, ja ezin dugu ipini. Baina oso nazan ipintzeko. Baina, aukera ja ipinitxereko ez da. Joder, Rekal, urremuen arina. Baina ez que, ipinikus bost aukera, no? Vale. Saia hori ipintzeko, no? Venga, bost. 20%, venga. Vale, pistak monguz. Venga, bai. Vale, aukerak monguz. Aukerak, pista bat emando, ya potolu, Lehenengo, aukera izango da, gure abeslari iskutu dela, Garazi Beloki. Aktori eda bera, Garazi Beloki da gure aste honetako laixingerra. Garazi Beloki, a ver. Bigarren aukera, izango zan, Garazi Otegi. Garazi Otegi. Arnaldo Otegin alabi izango zan. Bitu? Bigarren aukerie. Bai, oza, botada basierrek irukoa eta barrura. Eska Otegi abizenakin ez dakin, bai. Hirugarren aukera da Garazi Ortuzar, Ortuzar influencerra, eta
Otegi laguna. Jo, babitu zebi, Otegi eta Ortuzarro, karo. Hemen gabiz asko, ez dakigu, ez gauren bitxan inguren asko ez dakigu, ez? La hija de, ez? Karo, bai, agian badeki euren bere... Bueno, ni dakian ez, Ortuzarren alebie influencer edo... Hori. Olako horretan ibiltzen da, ez? Ordueko bere exitu, ez? Bere izena hain dau, ez? Hori da. Orduen, Garazi Beloki aktorea, lehenengo aukera, Garazi Otegi bigarren aukera ez dakigu zutan da bilen, hirugarren aukera Garazi Ortuzar influencerra, laugarren aukera Donibane Garazi, herria, eta bosgarren aukera Garazi Uriarte. Ostras, Garazi, gure Garazi. Nor da Garazi Uriarte? Gure ez dakizen biderrez parte hartu da ben gure Garazi, Uriarte, ezaguna. Parte hartzaile. Ostia, ilusiño ingosten berak Garazi. Kanteti, bebai, Bueno, bebai ingosten egiz esan ilusiño de Donibane Garazi kanteti, bebai, Donibane Garazi, hori gabesti jauza la leche. Donibane Garaziko herritar guztizeko plazan. Matera. Ene kantak abesten. Oio gure, oio, aurrera. Abez batza, Donibane Garaziko abez batza, ez? Brutales. Opa, Donibane Garazi. Gaur gabizi txeremen kriston mai ingurua, Osa, benetan brutal. Gaurko saioe, asko guztetan dabi. Eta eskerrak ez dugula de aurraren letxugarik sartu amen. Estela, elkartuko gine. Eta Josetxurik, bez. Eta Josetxurik, bez. Eskerrak. De aurraren Josetxua. Laixinger gure tarto negaz amaitzeko, esan dugu moduen. Abesla diskutu ezin jakiten bozue, idatzi 65403 lauzen bakire. Alba da audizio, zuen berotasunen menokiteko, bestela sare soziala deko zuez, gure gorpresa webgune ofiziala, YouTubeko iruzkinek. Da gure aukerak die, barriro errepikatuko zu azkenengoz, ja amaitzen juteko. Lehengokue Garazi Beloki aktorie, bigarrena Garazi Otegi, hirugarrena Garazi Ortuzar influencerra, laugarrena Donibane Garazi herria, eta bosgarrena Garazi Uriarte. Horrek izango zin aukerak. Niri guztain ez despirat, oza, igual die munduko aukerarik onenak. Batez bela laugarrena. Eixe pena, bueno, hori da. Eta inguen etxako astuko gure WhatsApp taldera be zabaltzi, aukerana. Eta beste barik. Onarte, ez? Eldu jako gure... Luzetu gara nahiko txo. Baina laburren jaten niri, Oso gustora, oso gustora. Nik uste gaurko programa oso laburren godala. Ixe zerbezari beste guedan, hain gustora gunarela. Bai. Da bueno, onarte du da gure laixi hartzen, bigarren denboraldiko eta bigarren magazine. Guretzako urrengo barikuen gehitxau, eskaitizan kantzau dana golpien eta urrengo barikureko gordeku zinjerrak eta goguek. Oso ondo pasau dugu, espero dugu entzuli epe oso momentu hon pasetie, gure edukiz llegaz da gure sorokeriz llegaz. Eta beste barik, urrengo barikuen gehitxau, ekipo? Eskerrik asko dan hori, oso gustora egon gara. Eta bueno, Black Mambasen Colors abesteakin itxiko zaituztegu. Black Pumas, izan alda? Black Pumas, joder, Black Mambas. Me cago en Dios. Bueno, mama, Rigoberta Bandin. Beste barek, agurren zule, eskerrik asko horregotiarren, irratizien bestaldien, da urrengo hastien, gehi jau. Agur. Gabon. When I get up off this ground, I shake leaves back down to the brown, till I'm clean. Walk, I'll be shaded by the trees, by a meadow of green, for about a mile. I'm headed to town, in style, with all my favorite colors, yes sir, all my favorite colors, like my sisters and my brothers. Like no other, all my favorite colors. It's a good day to be, a good day for me, a good day to see my favorite colors. My sisters and my brothers, they see them like no other, all my favorite colors. Now take me to the other side, with a bitty bluebird fly, in gray clouds or white walls or blue skies, we gon' fly, feel alright. We gon'